Egunon guztioi eta eskerrik asko ona etortzeagatik. Gurekin e, prestakuntza zaio bi hauek e, bueno, ba, jasotzera eta zuekin batera partekatzera bai. Jakina da, bizikazi ekimena martzan jarri genuenetik, helburu bi genituela gehien bat, bata zen eta bata da bizikidetzan estea eta bestea da bizikidetzarako estea. Esaten dugunean bizikidetzan estea, hor e, muharri batzuk edo erronka batzuk ipinten ditugu. Bata da gure ikastetxeak ikastetxe seguruak eta abegitsuak egitea. Hori helburu nagusia. Irakaste eta ikaste prozesua bermatualizateko. Tratu txarrak eta eskola jazarpenaren aurrean zero tolerantzia adieraztea, badakizue bizikasi zenean hortan jarri genuela fokoa. Eta hirugarrena da eskola komunitatea osatzen dugun guztiok konpromeso partekatua e, eta erantzunkizun partekatua izatea horren aurrean, bai? Eta gero esaten dugunean bizikidetzarako estea zerta sari gara edo zeintzu dira erronkak? Ba, batetik gaitasun emozionalak lantzea eta horretarako eskuragarri jarri genuen kurrikulumsozio emozionala, hor e, bizikazigunean eskegita dagoena. Eta bestetik ere zaintzaren pedagogian oinarritzea. Da hori guztia azken finean zertarako? Ba ikastetzen ongizate emozionala zaintzen duen eta sustatzen duen e, eskola batera ikitzeko, bai? Eta hori da ona ekarri gaituena gaurkoan. Ikasgelak gune ezin dira ongizate emozionala sustatzeko eta jokabide suizidaren prebentzio e, estrategiak abian ipintzeko, bai? E, hori izango da gaurko eta biharko jardunaren erronka nagusia. Eta erronkarekin hasi baino lehenago, nik bai nahiko nuke, e, bueno, lehenik eta behin eskerrak ematea, bai, e, suizidio eskuntza ere muan, suizidio jokabide hautemateko esku hartzeko eta prebenitzeko estrategia e, eh, egin duen lantaldeari bai. Gaurkoan izango ditugu horietariko irukide prestakuntza ematen, Jon Ormaza, bai, osasun eh, zareko medikua, osasun mentaleko zareko medikua, Alex Muela, e, eh, UPV-ko irakaslea, psikologia fakultatekoa, eta aitorre albizu berritzogune nagusiko koordinatzailea, ere monen koordinatzailea, baina horretaz aparte, baita ere, estrategia horretan parte hartu dute eta ez dituta astu nahi, Ana Berta Jara, osasun mentaleko saietik, osakidetzatik, eta Andrea Gabilondo ere, E, eta e, BN ere Jose Motoso, orain e, erretiro hartu duela, baina horretan ibilizela, eta lanbide eziketako irantzuteieria eraso, eazo, politeknikoko irakaslea dena. Eta besterik gabe, ez du nahi e, temporakendu garrantzitsua denari, eta beste barik e, espero dugu, bueno, ba, prestakuntza eraginkorra, bai, praktikoa eta baliagarria izatea guztiontzako, mi esker ondo sauzia? Bai? Bueno, ba, ordu bizik arte, egongo gara hemen. Tendentzia, suizida, ondo eza emozionala, de suizida, bueno, pilo bat, berba, egin batean, barruak mohitxu alda bezanak, baina era berean bueno, gure lan eskuartzetik, lan ere muizu arrea, morretan, lan potente bat egiteko. E, uste duzuen, baino, importante hauak zari, ere mugenetan. Galabea, zari. Eh? Eta ez guk esaten dugulako, baizik eta, bueno, aditu maila gorenetan aipatzen delako, horrela adierazten delako, bi egun hauetan ikusteko aukera eta antzemateko aukera izango duzuen moduan. Bale? E, hor daukazue bizikasi.euskadi.euz elbidea, bertan, saio hauetatik ateratako materiala, PPTak, eta grabazioa gaur eta bihar grabatu eingo dugu saioak hoiek danak izango dituzu eskuragarri bizikasi.euskadi.eus .uz, orrialde horretan Bertan pestainatxo bat egongo da jo kabide suizioi dagokiona suposatzen dut ja batzuek duzuela orrialde hori publikoa da unibertsala da Ez dago bakarrik eskuntza eremuari zuzenduta eskuntzan ari garen guztioi zuzenduta dago. Da nortzuk ari gara eskuntzan, denok. Pertsona garen enean. Eskuntza formalean ari gara batzuk, bai eskuntza informalean ere ari gara, ni irakasle naiz bai aita ere. Eta eskuntza ez formalean ere hiru eskuntza hoietatik, hiru eremu hoietatik, nik uste dut lortuko dugula edo lortu aldugula bai gai honen inguruan, zein edukazion, edukazione eskuntzarin lotutako alderdi guztien inguruan, zare potenteagoak, erantzun holistikoagoak, sakonagoak emon alizatea. Gizarte, osora, zabalduta dagoen, tresna, da, hor eskuragarri jarriko dena. Bale? Orduan, hartu nahi baditu zue, zuen apunteak nola ez, maia jakintza zue, material guztia eskuragarri izango duzuela. Zertarako hain zuzen ere, ba, alik eta jente gehiagun gana ba, eldu izateko. Azkotan gure arronka nagusia nagusienetarikoa izaten da, zelan eldu irakasle ororengana. gana. Ez da erreza, bitu zelako montajea egin behar izan dugun, ba hemen gaur bederatzen pertsona batu izateko baina klaro, ezke hogeta esak, hogeta mar miletik gora irakasle gara aritzen garenok. Ekoizpen hauek, bideoiek, bera protokoloa eta ppt hoiek, benetan zinez uste dut, izugarrizko aukera direla, erantolatu batean, zuen ikastetxetan autoformazioari ekiteko. Hemen behar dugu elkarren artean ezagutu. Ezagutu honen inguruan, elkar ezagutu zer ezaten diguten, ezagutza partekatu bat izateko. Eta inteligentzia partekatu bat izateko horren inguruan. Nik uste klabea izango dela, ze Horrela bakarrik lortu izango dugu inpakto positiboa izatea non ikasleengan. Erdigunean izen behar ditugun ba pertsona hoiengan. Bale, hori da guraria beintzat edo hortzimugan jarri berreko jarri berrekoa. Hizkuntza eremuan jokabi suizidaren prebentzioa eskuartzea eta posbentzioa egiteko estrategia. Hizkuntza eremuan Gure Joko eremuan, ondo zedarrituta izatea, importante izango da eta guzaiatuko gara. Gaur eta bihar, eremu horri dagokion horretan non jardun, zelan jardun. Multifaktoriala da, jokabide zuizida, horrek esan nahi du aldagai pilo bat daudela, aldagai hoietariko batzuk gure otzaran dauz, eskuntza eremuan beste aldagai pilo bat dago osakidetzaren otsaran. Beste batzuk norberaren gan, ontosistemaren gan, familian, gu gurera. Eta gurera hortatik abiatuta, proiektatzera eta eskuartze integratu bati ekiteko bideak, aleginak eta komunikazio flujo potentenak gurutzera hori da gure egiteko nagusia. Eta horrela prebenitzen egongo gara, ibiliko gara, arituko gara, maila goren gorenean. Aipatuko dute hemen, gitxio erabera, non nora joan godan gaurko eguna. Lehenengo puntuan, jokabide suizia prebenitzeko eskola osasunaren sustatzaile eskola osasuntzua, osasuna sustatuz eskolan, prebentzioan ari gara. Izena eta izana, eta zer egiten dugun horren, proiektzioa ikusi, norainoko almena duen. Jokabide suizien, konzeptualizazioa eskuntzaren ikuspegitik John Garzio Ormazak, horren inguruan, azalpen argiak, zehatzak, eskeniko dizkigun. Jokabide suizida duen pertsona batekin hitz egiteko gako nagusiak. Zartzen gara, buru belarri. Zelan eskuartu, ondo eza emozionalak jota dagoen pertsona batekik. Zurrun hortatik, atrapamiento iluntasun hortatik, atara alizateko. Lau, jokabide suizidaen alarma zeinaleak, ezagutu behar ditugu. Hori, da azken finean, guk egin nalduguna aportaziorik ekarpenik potentena. Beitu. Begiratuz zaindu. Jagon. Zelan zauz. Arduratutan aukazu. Mesua bidali benetan inporta ardure jakule euren ongizatea. Klabia da eta horretarako gu kriston begira daukagu, finjuta dugu, horren profesionalega da. egun ba, hemondei egun aukera benetan, aliketa zabalena, eh, aliketa potentena, indartzuena izan da dugu. gero galderak egiteko tarte bat irekiko dugu. Hemen esandakoaren inguruan, hemen gauzatutako diskurtzuaren inguruan galderak eta kezkak baleude horretarako aukera emango dugu. Bauaz ba. Suizidan prebentzioa eskuntzaren osasuna sustatzen duen eskola. E, Karlik esaten du prebenitzeko eskuntzaren moen, suizidan prebenitzeko bidea hori dela. Osasuna sustatzen duen eskola bat eraiki. Eraikitzen jarraitu. Zergatik eraikitzen jarraitu? Amaiera ez duen lan bat delako. Hortzimu gara ari begira jarrike, bidea egiten joango gara. Urratzak egiten joango gara. Elduko gara noiz baitz, hortzimu hortara, ez. Bide horretan urratsak egin ditugu, bai. Zenbat, ikastetxe bakoitzaren arabera, testu inguraren arabera, almenen arabera, eta batez be, animo, konbentzimentu eta kemenaren arabera. Honen hmm. inguruan, hau ez da gaur egun gomoda, osasun sustatzaile ikastetxeak pila bat urte dara matzago honetan. Ez bakarrik orain aipatuko ditudan aldarri eta eta, bueno, tabakoen inguruan, drogen inguruan, e, e, elika dura inguruan eta barrekoetan, hor pilo bat esperientzia daude. Emoten da, zentzazinio bat batzutan ikastetxeten beti garela erzero. zero. Jo, eh, ba? Pilo bat, bierra, eginda honen inguruan. Piloa. Segertatzen jaku, batzutan, jo, ez dugula, sinisten egindako horretan. Ez dugu behar bada, idatzita utzi, ez diogu brillo atera. Nonbait geratu da estatiko. Bueno, hor badago, ez? Norberaren, ez, egindako horren inguruan sinestea, ez? Bueno, homek, osasun munduko erakundeak dinosku ba, eskolak Trebetasun sozioemozionalak eskuratzeko bitarteko nabarbenak direla guk hori badakigu. Izan ere urteak daramatzagu honetan, Urteak dara matzagoia, eskuntza emozionalez hitz egiten, e, identifikazio, emozion identifikazioa, emozion regulazioa, e, bizitzari aurre egiteko estrategietan gara. Behar bada da falta zaigu klik bat. Zeinek, esango digun, aiba, hau eginda, hau egiten nari naiz. Osea, hau egiten jokabide zuizida prebenditzen nari naiz ba bai. Ba bai. klabe bat da hori. Sinistu dezagun horretan. Ez hori da gure bidea, gure egitekoa. Erresilentzia aipatzen du eta horrek izango duen ba bizitzan zehar ba bueno, osasungarri, bizio paru eta osasuna izateko ba urratsak jarriko direla horrez. Ez da maila goreneko instituzio bakarra hori esaten e, diguna edo horren inguran dabilena UNESCOk mm, kategorikoagoa da bere idazkari nagusiaren e, agotan eta dino da ba, gaur egun ezin dela justifikatu justifika ezina ez dela osasuna sustatzen ez duen eskola bat. Ezin da justifikatu gaur egun osasuna sustatzen ez duen eskola bat. Zerri beharko dugu eta bi egun hauen helburu hori izango da. Ia denok ulertzen dugun zer den edo zer esan nahi den osasuna sustatzea edo osasun mentala sustatzea. A esatean denok a uler dezagun eta balizko zeudode bate hoiek egongo direnak zaiesteko. A, A ulertzen da. B, B ulertzen da. Hau da, begirada bertsu bat behar dugu. Hizkuntza bertsu bat behar dugu. Eta hori izango da, helburu nagusia, sede nagusia, bihar, arratzaldeko ordubietan, ateoietatik, ba, urtetzen duzuen erako. Bai, hori, lortzen badugu, eh, gaitzerde. Honago, urbilago, gerturago etorriz, eta an pandemia aurretik, em, eh, Euskadin zuizia prebenitzeko estrategiak gauza bera, esaten zigun, eskuntza ere muari dao Jokabide zuizia prebentzio marruan, autoestimua, erri silentzia, trebetasun sozialak, hau badakigu, behar bada ez genekiena da honen dimenziñoak. Hau badakigu. Eta honetan ari gara, honetan ari zarete, erantolatuan, bizikasikor hor, izugarrizko bidea eta aukera emandu terpe denean, erantolatuan, ezkenitako pilo bat jarduera, sekuentzia logiko-psikologiko baten bitartez antolatuta daudenak. Bi hori bainoari naube, amaikatxu bier da dau ikastetxetan eskuntza emozionalaren inguruan. Eta horren aldeko metodologietan. Brilo atara, urre urregorri urre gorri direta. Beraz, osasun eskuntza ere muan, baten, bide baten, ari gara, ez da gaurrasten estantzik ere, amarkada batzu badaude horratzean, deko guz, herramienta edo gordeleku batzuk hori nola baita antolatuta e, aurkesteko eta erakusteko horretan ari garela. Hor ditu bizikidetza planak, eskul, eskidetza plana, eskola inklusiua garatzeko plana eta bera bizikazi ekimena. Zarritan, e, pentsatzen dugu ez daukagula ezer eginda eta beti izkatzen dugu materialak, materialak eta materialak. Hai, demasiago material. Atzo, nire Ángel Arconadak eskidetza jardunaldian ere gauza bera esaten zuen. Ez da material kontua pilo bagau. Suntua dela, material aukeratu, ondokokatu katu behar ditugula gure egitasmoan. Ez da kantia kontu bat, baizik eta erabakeak hartzea, nora joan nahi dugun horretan, eta horrenik eta kontua horrezago alazorik. Lehen pixka bat aurrera du luziak. Osasuna ikastetxean nola ba, bizikidetzen ezten dugun bitartean. Gure helburua bada ingurune seguru bat abegi korra izatea. Derrigorra bada eskolara joatea. Nola baiteko derrigortasuna izango da. Izango dugu leku hori hainbeste ordu emakun duten leku hori segura izan da den. Habe egitxua, izan da den. Hori egin egiten da. Giroa atmosfera hori eraiki egiten da. Bizipenetan esten dugu. Da bizipenetan esteak behar du giro abeikor bat. Egunero, egunero, eraikitzen den giro hori, atmosfera hori. Hori zuek irakasleko zondo dakizue. Zondo dakizue ze erreza, ze gustagarria, ze satisfazio maia izu ematen duen, ben giro hori eraikita eta mantenduta, ze plazerra den ikaste irakaste prozesuan murgiltzea. Beha egin egin behar da. Eta guri da oki hori egitea, eina hundi batean, irakasle funtzino nabarmen bat da hori. Hor dago beste idea bat, behin da berriro, behin berriro, beinda berriro agertuko dena sortzi ordu hauetan. Pertenentzia sentimentua. Ide izatearen sentimentu hori garatuta izatea. Ide ez den pertsona batek izugarrizko arriskoa izango du, edo zein momentutan bizitzak bai alabaiko gora beren aurrean jartzen badu. Pertenentzia sentimentuak kide kualitatibo esanguratsua izatea nire inguruan, nire taldean, eskolarekiko, familian, kuadrilan, lagun artean, zer emango dit horrek? Eldu lekuak. Konektoreak. Konektagarritasuna. Momenturen baten aizebola da fuerte bat baldin badator, Eusten lagunduko nautenak zeize boladak etorriko dira. Baia da, bai. Hori da gure egiteko nabar benena. Talde koezioa, talde dinamikak, partaide etzara korran onarritutako dinamikak. Azken finean, eskola inklusiboa ereikitzen, eta lehen, Luziak esan duen bezala, zaintzen duen eskola hori izaten, eh? zaintzaren pedagogiatik abiatuta behin arrisku aldagaiak identifikatuta, kapaz izateko babes aldagaiak sortzen. Zuek ondo dagi zuen ipaino beto. Zuen ikasle askolentzat. Ikastetxe momentu honetan, eskola momentu honetan izarten ari dela berarentzat babesleku. Izaten ari dela lekoa behikorra. Ba etxean segurazki behar bada bagiru giro eskasa edo oso eskasa izan alduelako. Edo bere baitan, bera mamurtzen eta hausnarrean rumia zino prozesu horretan, bera bere burua atrapatuta ikusten duelako. Eta eskolan, babesa aurkitzen du. Jori da, emozionantea da hori. Sinistu horretan adizaretela. eta gero biziketzarako ez zi. kritikoak aktiboak behar ditugu, men, berro urte marrute barru, eun urte barru, euskal herri bat egongo da, eh, mikauen, jarraitu behar du egoten. Eh? Azkea, kritikoa, eraikitzen duena, eurrera begira duena, munduan leku importante bat, izan behar duena, bueno, ba, horretan ari gara, ez da? Urratxoien bitartez, eraikuntza horretan. Klabe orduen izango da, nola dauden jakitia, ei, zelan zausia. importa izat, zelan zauzien, zelan ematen ari den zuen arteko harremanak. Pertenentzia sentimentua, ondo zauz, arazoak daude, gertatzen, da, kontua euki, bizikidetzaren alderdi nagusi batzuk direla rolak estatusa eta poterea. Iru elementu horiek ere badaude bizikidetza erekin lotutako interakzioetan, gero pentsamentuak, sentimentuak, emozioak, komunikazio fluxuak, be hiru horiek ere badaude. Rolak, etiketak, estatusa, nola kokatzen izen taldean, eta poterea. Eta poterea ejekutatzeko eskemak. Horretarako beharko du erresidentziarekin lotutako, bueno, ba, garapenariekin, benetan, ez? Bueno, ba, kapazio hortatik, ba, aurrera egiteko bitarteko tza horretan murgilduz. Beraz, zergatik hau, zergatik ari gara ja urte historia honetan, abez da, okurrentzia bat, edo moda bat, edo horrelako, ez hau da mandatu bat, hau da agindu bat. Izarteak, dinamikoa denean, ba, bueno, ba, behar izan batzuk, detektatzen dira, behar izan batzuk denok ikusten dugu, eta horri erantzun bat eman behar dugu. Bakoitzak bere eremutik, bakoitza bakoitzak bere sistematik. Eta sistema integratu hortatik abiatuta, ekologikoki interaktuatuta, ba, ondo bidean lortuko dugu behar izan horri, alik eta erantzun potentena ematen. Hori dela eta, bimila eta meretzian egin zen suizia prebenitzio estrategia, hiru neurri nabarben e, ziren gu ere ere muarekin e, lotuta zeudenat, hogeta bat garrena esaten zuena suizia identifikatzeko ekintzak ikastetxetan sartzea, horretan ari gara, Hogeta bigarrena jarduna protokolizatzea egin dugu, urrian agertu zen eta eskuragarri daukazue bizikazi puntu euskadi puntu e protokolo horrek dinamikoa da eta behar badaldak txoak izaten jarraituko du. Mesedez, jatorria beti da bizikazi puntu euskadi .uz. duzue, askeneko bertzinoa beti. Eta irugarrena, arriskutaldekin diar duten irakasleen prestakuntza. Nerabeak, ez? Bueno, talde zaurgarri bat da. Pilo bat ordu pasatzen da bez, gurekin batera ikasleak ikastetxetan, bueno, ba, horretan kokatzen da prestakuntza hau, jarraipenak izango dituela, lehen aipatu bezala, ba, saio hau grabatu ostean, hortik ondoriztatutako ikastetxe bakoitzean antolatutako formazio saioen bitartez. Hirugarrena, protokoloa edo protokolo zat dugun erraminta hori tresna orientatzaile bat da. Lagungarria izango zaizuena, honelako egoerak antzematean, bide jakin bati, eskuntza neurri osatutako, bide doitzu bati ekin alizateko. Tresna orientatzailea da, lagunduko duena, ba, ikastetxe bakoitzaren, ba, bueno, egiteko eran, norbanako planeak egiterakoan, eta bar, zergatik, kontekstuala delako. Jokabide suizida, zerbait bada da, kontekstuala. Testu inguru batean ematen dena. Eta testu inguru horren ezagutza nabarbenen agorena, zuek duzue. Protokolaren eskuntza printzipioak, komentatu dut, gitxi gora bera, eh? hemen daukazu egera upapetea eskura garri duzue, eh? inklusinoa, inklusi nioa, kasde guztien presentzia eta rakazta hortik, horretan sinistu behar dugu, homogeinaren mitoa, mitoa baino ez da. Mito bat. Mm. Elkarrekin biziaren pertsona guztien berezitasuna eta balioa itortzea, elementu klabea da, arrakastara bidean ikasleak jartzeko bizikietza positiboaren eraikuntza, herritar aktiboa eta kritikoa izateko, ongizate pertsonala, komentatu dugu, eta inguruan asko itzen dugu. eta esan dakoa, leku segurua, abeikorra eta konektagarritasuna albidetzen duena. Larogi biderri inguru entzungo duzu ekonekta garritasuna eldu leku konektoreak itza. Bi egun hau lasai. Bueno, e... hau ez da gure azmakizuna. badaude hor, ome, UNESCO, estrategia, zikidetzarekin lotutako planak, eskidetza, eskola inklusiboa. Bueno, guazen Ameriketara, SPRC. Fijatu erain zelako ingles maila izu harri hau da, ne? Suizida Prevention Research Center. Beste ere batera esan da, hori aien gizko inglesa da. Beste ere batera esan da, ba, suizida prevenitzeko ikerketa zentru. Da, referentzia bat, honen inguran. Eta dino, beratzi estrategia, beratzi dinamiken kombinaketatik ekin alzaiola oso ondo, ondo baino beto eh, suizidaren prebentzioari. Hoietatik saspi gure ere muan, eskuntza ere muan, garatzekoak dira edo gara daitezke. Pentsatu, zelako garrantzia, zelako incidentzia daukagun Osasun publiko araso bat den honen aurrean esku hartzeko. Bata da arriskoan dauden pertsonen identifikazioa. Dorren inguran gero eh, John Garziak piloa seinale alarma adieraziko ditu gu sur egonik hoiek identifikatzeko. Laguntza eskatzen ikastea hau be askotan agertuko den gai bat da. zematetan gure bizitza normalean esan du, joa, nazaren ez duzten launtza eskatu gomik hau. Hemen nengoen, joa, na launtza eskatu ez egaitik ez zaban hori egin. Etxartu ikusik edo guelako. Hau lezizegaz lotute da guelako. Eunka urtetan launtza eskatzearen kontu hau debilen, haulen, kontua delako, hori inventada bada. Hori konstrukto sozial bat da. Estatuzkoak ondo argi mantentzeko. Zer egin behar dugu? Dezikazi. Dezikazi argi tegarbi. Laguntza eskatzea, balentria bat da. Ze identifikatzen ari zara, zer gertatzen ari zaizun. Eta regulatzeko bat da laguntza eskatzea. Denok gure bizitzan bai alabai, laguntza beharko dugu behin baino gehiagotan. Hori irakatsi behar da. Horren aldeko apologia bat egin behar da. Laguntzeko prest gaude. Laguntzeko eskaintzaeko ikastetxe bat gara, gizatalde bat gara. Hori entzun behar dute gure ikaslek. Momentu ekiz batean, ikastetxe osoko gela guztiek, Gela guztietan diskurtso bertzua bota eta ikasle guztiek atxeden ordura joan daitezen mesu batekin, sinkroniatik abiatutako mesu batekin. Ei, ordura tuta gaude gaudegutaz. Ei, importantea gara. Ei, gure alde daude. Ixu garrantzia duen gestotik aratago jardun bat da. Prezi egoeretan erantzutea, eta hor protokoloak pilo bat jarrai bide eta bide ematen ditu, bitarteko hilgarrien eskuragarritasuna mugatzea, limitatu bitarteko hilgarriak, bai eskuntza ikastetxean, zein, zein inguruan, aldugunean, horri duaren erazkinak pilo bat, pista ere dizkizuete, etxean, bizitzarako eta resilientziarako gaitasunak garatzea. Hauek indartuko gaitue, referentziak, konektoreak, eldulekoak izateko. Komunitatearekiko konexio eta laguntza, estatu batu dinu, eh? honetan pilo bat urte daramaten gure horretik, eh? ikerkuntza honetan. Bosbentzioa, E, Posbentzio era eraginkorra sustatzea gure protokoloa, gure estrategiak, honen inguruan kapitulo zehaz bat dauka. Po, posbentzioari ekitea, biharriko ziko du, zehaztuko du gehiago, posbentzioari ekitea, prebentzioari ekitea. Ondo, egin behar den gauza bat. Super, importantea. Eta gero, ja, beste bi ere mu, daude, beste sistema batzuk ilotutan, tratamentu, eraginkorretako sarbidea, eta arreta seguruko transizioak eta loturak. Dana dau lotuta. Puzle baten parte gara, bai ala bai. Dana dago lotuta. Eta hauren arteo kombinazioak zemat eta lotura gehien, zemat eta soka gehien bitartez lotzen ditugun alderdi hoiek, lortuko dugu sare indartsuago bat euntzea ikaslearen inguruan eskuragarritasun haundiko babes sare bat euntzea. Horretan gure partaidetza egitekoa klabea izango da. Hemen daukazu egitura, zen den protokolarena, nik uste dut ja gehienok eh, zagutzen duzuela, irakorri duzuela, autoformaziorako izugarrizko, izugarrizko tresna dela benetan uste dut, eta horretan animatzen zaituet. Horain zuekin, Jon Garzio Ormazan. Ezkarri asko. egun eh, ondan hori, eskerrik asko hemen eh, egoteagatik, <coughs> alez eta bihontzako eh, ore bada, ohore bada hemen zuokin egotia, eh, baina era berian oso modu e, arduratsuan bete beharreko lana, eh? Kaur eta bihar egin behar duguna. Mm, ikusten dozuen olako ahotsa dako dan, eta hau da, aztelen eta azte arteko e, egunen ondorioa, hasik naiz, bihar arte ahotsa mantentzen. Bihar bada, noiz behin kretorri beharko naiz e, ura edatera, e, aldeza horretik, barkamenak eskatzen, eskatzen dizkizuetan. Bueno, jokabide suizidaren kontzeptualizazioa eskuntzaren ikuspegitik. E, oinarte, aitorrek argibide zehatzak eman ditu. Estogu suizidioaren prebentzioa eskuntza mailan oinarritzerik nahi. Estogu ardura erresponsabilitatea zuei igurtzirik nahi. Ez. Es, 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 o es. Sea, nuestra intención es que todas y todos comprendamos que la, prevención, que la prevención eficaz de la conducta suicida únicamente puede conseguirse del trabajo integrado, como decía Aitor, de la combinación de diferentes iniciativas. Y en esto no tenemos dudas, porque hay países, eh, que si alguien quiere... como Canadá, como Estados Unidos, como Australia, como Nueva Zelanda, como el Reino Unido, como los Países Bajos, que llevan décadas trabajando en la prevención de la conducta suicida. Eta argi usten dute, haiek ikasitakoa. Suizidioaren prebentzioa bakarrik etor daiteke, hainbat ere mutan egindako lanen integraziotik, koordinaziotik. A lo largo de esta primera hora me voy a estar <coughs> eh, refiriendo muchas veces a esto del trabajo integrado de la coordinación y quiero que quede Dos cosas fundamentalmente en esta primera hora claras, o me gustaría, es como mi objetivo, mi deseo. Por una parte que entendamos que la conducta suicida no es una enfermedad. Y fijas lo que estoy diciendo, la conducta suicida no es una enfermedad. Como decía Aitor, la conducta suicida es la respuesta que una persona, que una persona determinada, una persona específica concreta da a un entorno estresor. Persona recta, Va a historia historias, a y nortasuna, como Y esa persona responde a su entorno, a ese ambiente, lo mejor que sabe y lo mejor que puede. Por eso estamos hoy aquí, porque es nuestro cometido, si podemos intentar hacerle aprender a responder mejor. Yo solo poner un ejemplo. Imaginaos que yo tuviera tres hermanos gemelos y que tuviera una situación determinada en mi contexto, en mi barrio, en mi casa, en mi hogar. Mis dos hermanos y yo probablemente, aun estando en el mismo contexto, probablemente no, seguro, daríamos una respuesta diferente a que sí. Sorionez, eskola jasarpena jasatzen pairatzen duten umerik gehienek ez dute suizidio saiakerarik egingo. Nunca un niño o una niña Hace una tentativa de suicidio solo porque esté sometido a una situación de abuso, de discriminación, de acoso. Pero no cabe duda de que ese puede ser un precipitante, un factor de riesgo fundamental. Por tanto, la primero o el primer cometido que tengo. <coughs> esta Richard. El primer cometido que tengo es que entendamos que la conducta suicida de verdad no es una enfermedad. Y aquí os voy a dar un dato, me voy a ir como adelantando a cosas que van a ir saliendo a lo largo de estos 40 minutos, 50 minutos. En los últimos 50 años, a pesar de que hemos conocido, conocemos, sabíamos de los factores de riesgo, de los factores de protección, de los precipitantes habituales de la conducta suicida, desde el ámbito de la salud, desde el ámbito de la salud mental, no hemos conseguido reducir el número de muertes por suicidio. Y lo que es más importante, hemos constatado, y cuando digo hemos constatado, no, no estoy dando una opinión, no estoy lanzando una hipótesis. Estoy compartiendo con vosotras y vosotros lo que las pruebas, la medicina basada en evidencias, en datos, demuestra. No hemos conseguido solo incidiendo en los factores de riesgo o en el problema de salud mental disminuir la probabilidad de que las personas mueran por suicidio. Fijaos, imaginaos que yo tuviera, no sé, un trastorno depresivo grave, recurrente, aunque tuviera un tratamiento psicológico y psicofarmacológico, psiquiátrico óptimo a lo largo de mi vida podría morir por suicidio, fuera de la depresión. ¿Por qué? Porque yo como persona puedo tener muchísimos más motivos de dolor psíquico, de dolor mental, de sufrimiento, me puedo desconectar. Y el ambiente puede ser estresor en otra manera, en otra circunstancia. Y si no he aprendido a responder de una manera más resiliente, si no he adquirido habilidades estrategias para comprender ese sufrimiento y para darle salida, Pueden regresar los deseos suicidas, las conductas suicidas, las tendencias suicidas. Pero a la vez, si a esa persona tenga o no un problema de salud mental, yo le entreno en habilidades, en estrategias. Y sobre todo en eso, estrategias y en cuando esas estrategias no funcionan o fallan, en pedir ayuda, en conectar, en compartir. Esa persona, aun teniendo un problema de salud mental, probablemente, cuando digo probablemente, en el 85% de las veces jamás hará una tentativa de suicidio. Por tanto, ese va a ser como mi primer objetivo. Y el segundo objetivo es que entendamos que lo que buscamos desde el ámbito educativo no es liberar de actividad asistencial o de carga asistencial a la salud mental o a la salud, no. La intervención o el tratamiento de la conducta suicida tiene tres niveles, y lo veremos más adelante. Un primer nivel que es el de prevenir, y la prevención a su vez tiene diferentes niveles. La más importante, la más eficiente en términos económicos, la que genera un mejor, mayor impacto, es la universal. Son esas medidas de prevención que van a ir dirigidas a toda la población, a cualquier persona, a cualquier persona de cualquier edad, de cualquier origen. Un segundo nivel de medidas específicas para personas del colectivo, de colectivos vulnerables. Hablaremos de ello. Y un tercer nivel, que ya es directamente eh, dirigida a las personas que ya tienen un riesgo, una tentativa reconocida o han tenido o tienen deseos suicidas. Bien, después está la intervención. Cuando el problema ha sido diagnosticado está la intervención. Y después, la continuidad de los cuidados. Pues en esos tres niveles, en esos tres niveles, el ámbito educativo. tiene o puede hacer cosas importantísimas, críticas. Vale. Eh, munduko osasun erakundeak dino suizidioa osasun publikoko arazoa dala eta ala da. Eh? Eh, aditu, suizidio munduan adin guztietako eriotzen lehen kanpoko arrazoia den arren munduko osasun erakundeak dino suizidio asko ekirigarriak direla. La muerte puede ser natural si yo muero de una complicación de mi garganta o, o sobrevivo y, y muero de mayor. Y luego están las muertes no naturales. Las muertes no naturales pueden ocurrir por accidente, pueden ocurrir por, por homicidio, un asesinato o por suicidio. Entre las muertes no naturales, en la población general mundial, la primera causa es el suicidio. En torno a 800.000 muertes, un millón al año. Todas las guerras y conflictos armados en su conjunto sumados no llegan a medio millón, seiscientos mil. Ojalá fuesen menos también. Pero a pesar de eso, en la primera línea de un libro clásico ya que la Organización Mundial de la Salud publicó en torno al suicidio y a su prevención, en el prólogo la OMS dice, muchas muertes por suicidio se podrían haber evitado. Y aquí... Permitidme, voy a hacer eh, una, que, una comparación que no sé si, si es la más adecuada, pero podemos como sociedad, ojo, eh, estoy diciendo como sociedad, como país, como, eh, como mundo, podemos permanecer con los ojos cerrados, podemos permanecer, convivir con algunos mitos que vamos a intentar a lo largo de la mañana combatir y erradicar y podemos evitar levantar la alfombra para ver si hay o no hay polvo debajo. Pero os voy a dar un dato, os voy a dar un dato, un dato real. Por cada tentativa de suicidio que llega al ámbito sanitario, sabemos que en ese entorno han ocurrido nueve que han sido invisibles para las familias. Para las escuelas, para los colegios y para los profesionales médicos, ¿cómo os quedáis? ¿Cómo os quedáis? Por ahí aparecerá también un dibujo, una imagen de un iceberg. Podemos quedarnos ahí en la superficie del mar, en nuestra colchoneta, en una posición cómoda. Yo veo lo que veo, conozco las muertes que hay, que ahora veremos. ¿Eh? En Euskal Herria, en, bueno, en la Comunidad Autónoma del País Vasco, son solamente dos por cada cien mil jóvenes y años. Afortunadamente todavía mucho más bajas de otros, que otros países de Occidente. Pero si os diría, o si os digo, que por cada muerte sabemos que hay como cien tentativas, cien tentativas que habitualmente nadie va a conocer. Y que no van a conocer, ¿por qué? Porque no estamos suficientemente bien conectadas y conectados, como decía Aitor, conecta a Garrita Suná. Suicidio era pero no me suele gustar, no me suele gustar poner, poner noticias de medios de comunicación, porque creo yo luego hablaré y mañana hablaré sobre todo largo y tendido acerca del efecto contagio, el efecto contagio existe el efecto contagio existe. Es verdad que hay que hablar del suicidio, pero hay que hablar del suicidio de una manera constructiva, desde la esperanza, porque la esperanza es real. ¿Sabéis que cuando a una persona se le dan recursos de ayuda eficaces, esa persona nunca va a morir por suicidio nueve de cada diez veces? Es que en medicina no hay esa esperanza de vida en ningún ámbito. ¿eh? No hay que pensar en oncología, pero tampoco en un, en, en un paciente cardiológico, coronario o un EPOC. Un paciente con una enfermedad pulmonar grave, obstructiva, crónica. Si a una persona le damos herramientas eficaces, nueve de cada diez veces, aunque tenga deseos suicidas, puede no morir por suicidio. Vamos a hablar de cuáles son las medidas eficaces. Y las medidas eficaces, creedme, creedme, no solo son, o no sobre todo son, pensar en los recursos psicológicos y psiquiátricos. Eso hay que hacerlo cuando se ha identificado el riesgo. Pero es muchísimo más importante la prevención universal y la detección precoz. ¿Por qué? Porque si no llegamos muy tarde. Os voy a dar otro dato. La mayoría de las personas que mueren por suicidio en nuestro entorno mueren en la primera tentativa de suicidio que se le conoció a esa persona. No siempre sabemos si esa persona había tenido o no tenía tentativas porque no lo habíamos preguntado. Habíamos tenido miedo a preguntar. Una, un símil que suelo hacer yo como para visibilizar esto de preguntar es... A mí me gustan mucho las cosas. Cada vez me gustan más. Yo creo que como a muchas personas nos gustan más las cosas de antes. A que sí. Me gustan. Las, y aquí quiero que pensemos en una radio analógica, una radio analógica que tenía un tuner, ¿no? O sea, había que sintonizar. Cuando vemos a una persona sufrir, lo primero que hay que hacer es ponernos a su nivel y sintonizar con una persona que sufre. No sabemos por qué. Muchas veces si es una persona joven, ella Tampoco sabría definir exactamente por qué, pero lo está pasando mal, vemos que está sufriendo y le decimos, estás sufriendo, ¿quieres hablar? Eso es sintonizar, sintonizar, eso es dar valor a esa emoción, validar ese sufrimiento. Eso, eso, únicamente eso, simplemente eso, es terriblemente terapéutico en la prevención de la conducta suicida. Porque eso facilita que esa persona elimine ideas como van a pensar que estoy loco, van a pensar que soy un problema, soy un frágil, mira lo que me está pasando. Esto es una maldición, no controlo, voy a hacer una locura, etcétera, etcétera, etcétera. Vale, decía que no suelo poner noticias, pero pongo esta noticia, esta noticia sí que la suelo poner. ¿eh? Probablemente hay alguna persona que me haya escuchado y esta noticia desde otoño hasta aquí la he puesto varias veces. ¿Por qué? Porque esto ocurrió en Zaragoza y estaba yo en Zaragoza cuando ocurrió esto, ese fin de semana. Cuando se publicó la noticia. Esto es una noticia del país. ¿eh? Eh, en el titular del país, ese fin de semana, ponía Saray, una niña de nueve años que salta por el balcón por bullying. Titular, ¿eh? Primera página, fin de semana. Claro. Eh, Sarai, una niña de nueve años que salta por el balcón por bullying. Crea una asociación clara, directa, entre acoso escolar. Y suicidio, tentativa de suicidio, porque afortunadamente Sarai sobrevivió. Vamos a pensar que ese caso de acoso era cierto, era verídico. Ya hemos dicho que afortunadamente la mayoría de los niños no van a tener deseos suicidas en esa circunstancia, sobre todo porque muchos y muchas van a tener ya interiorizadas las habilidades suficientes para pedir ayuda, decir, oye, mira lo que me está pasando, mira lo que me está ocurriendo. van a poder conectar con una persona referente, con una familia, con con alguien de la escuela que les va a poder ayudar y les va a ayudar. Pero ojo, porque habrá algún niño o alguna niña de 9 años también, ¿por qué no? Que ese fin de semana vea ese periódico en casa de su ama y de su aitá, ¿está? ¿eh? Horri gerta liteke. Eta gertatu izan. Eta behar bada, ¿eh? Eh, hauetako baten bat Escola Jasar es Penar en Víctima Ereva impacto, Isan Suen, Humeo, Rengan, Noticia Ori la Porque yo puedo pensar, fíjate, eh, cuando hay acoso escolar puede haber suicidio. Eh, parece que la gente entiende que esta niña está sufriendo. Y eso, en una persona vulnerable, en un niño o una niña que sufre acoso escolar, puede... incrementar la probabilidad de que se dé una conducta suicida y eso es el efecto contagio. Y mañana hablaremos mucho de cómo evitar cómo prevenir el, el contagio del suicidio. Uste argita garbi es geratu dala suizidioa astala inoiz causa bakar baten ondorioa, baizik eta aldagaian itzen interakzioa. Neriak personala, nera aurrekariak ere bai neren hortasuna eta gero testu inguruaren estresa eta bien arteko hartu emana dago. Eta nire jokabide suizida horri testu inguru estresante horri emoten diodan erantzuna da. Eta erantzun hori aldatu daiteke. Eta gure eginkizuna da ume horri testu inguru estresante horri erantzunik onena emoten jakiten laguntzia. Bai, porque Hacer no, que no quiero esto como. Pero eh, para mí, la labor profesional que hacéis eh, las profesoras y los profesores, las maestras y maestros, es la más importante porque yo creo que lo sabéis, lo sabéis la mayoría de vosotras. Cambiáis para bien el porvenir de las niñas y los niños que conocéis y con los que trabajáis. Lene eh... Sandogún y Sever eh? eh bakarrik ikusten dugu uraren gainetik dagoena. Hainbat zifra, ez, eh? eumila gaztetik, bik egiten dute euren burua beste urte urte euskal herrian. Estatu batuetan eskosas ere gehiago dira. Ojo, eh, que en Estados Unidos, aunque llevan muchos años ya, con estrategias de prevención de conducta suicida en ámbito educativo, En los últimos 10 años ha habido un incremento del 50%, a pesar de que están preveniéndolo activamente. Eso nos debería hacernos poner las pilas. Pero, baina ez dugu, hau dena ezagutzen, inbisiblia da. Alezek, emongo dizkizue datu zehatzak, baina ufrogatuta frogatuta dago, neurtuta dago, orokorrian, urasoak, irakasleak eta medikoak Es gara con Turazenonekin. Es gara con Turazen. Está estago. O sea, yo siempre digo, de ¿eh? que suena a broma, pero cuando, cuando vamos al médico siempre esperamos que nos haga una prueba complementaria, no una radiografía, una prueba de imagen, un análisis. En salud mental no tenemos una prueba que mida la suicidina. No, pero esto suena a broma, pero. Y, y yo creo que, no sé, ojalá me equivoque y sea fácil en el futuro, pero no, no. Yo creo que por ahí no va a ir la prevención. La prevención va a ir de. Esta persona está sufriendo, tengo tengo que escucharla, estás sufriendo, quieres hablar wanna talk itzeguiterno y no aldoú esan mercedes, gusto alzudo y su teta porticaneto ricoda ¿Eh? solamente eso creedme es muy muy terapéutico Bueno asquena al tan. Edabideetan edabide hainbat notizia agertu dira, ez? Notizia asko agertu da. Nesteot izan zala hori bi iru aste, aste buruan, publikatu ziala, bi eta bi garreneko urteko suizidio, suizidio euskal herrian. Idezian, jo, jo no voy a decir que medio de comunicación, un medio komunikazio, comunicación una notizia bastante alarmista, que decía, Saltan las alarmas, lo decía así, porque se incrementan un 20% los suicidios en Euskadi. Yo creo que en el año 2022 pues andaron por 180-185 personas de todas las edades que murieron entre los territorios de Álava, Guipúzcoa y Vizcaya. Es verdad que es un incremento del 20% respecto al 21, pero en el 21 habían bajado un 30 del 20%. No ha habido un incremento significativo en el número de personas que han muerto por suicidio. Está habiendo un incremento en las tentativas que registramos, en parte porque pueden haberse incrementado, pero sobre todo también porque estamos más atentas y atentos, estamos preguntando más y mejor, estamos detectando más precozmente y esas personas pueden recibir ayuda. O sea, estamos reduciendo la parte de viceversa subacuático. En el gráfico superior, están las muertes por suicidio en el Estado español del 2012 al 2021, en torno a 50 personas. Eh, en los años 90 sobre todo había muchas más. Había años en los que llegaban a 100. Arriba chicos y chicas de 15 a 19 años, aquí chicos y chicas. Voy a hacer un pequeño comentario ya porque ha aparecido como esta diferencia ya, ¿no? Por cada muerte por suicidio en una mujer Mueren tres hombres por suicidio. ¿Y por qué ocurre esto? ¿Por qué creéis que ocurre esto? Pues hay varios motivos, no hay, como en todo, en esta vida, no hay una única razón. Hay muchos motivos o razones. ¿Es verdad que, como que biológicamente, puede haber más hombres más impulsivos y más agresivos? Es verdad que puede haber un número mayor de hombres que tienen acceso a métodos más peligrosos, me estoy refiriendo sobre todo a las armas de fuego, ¿no? Hay un ratio mayor de hombres en las fuerzas y cuerpos de seguridad, hay un número mayor de licencias de armas entre los hombres, pero sobre todo el motivo más importante tiene que ver con que entre los hombres todavía, por desgracia, hay una resistencia muy grande a pedir ayuda. Sobre todo cuando es ayuda emocional. Esto es así. Hay una resistencia mayor, muy importante. Hay ¿Eh? torre buena. La guncha escatia está y señale, indarchuago, es haré señale. Es fundamental, es fundamental crear, construir una cultura que ponga en valor la fortaleza que radica en pedir ayuda. Pedir ayuda nunca más puede ser un signo de fragilidad, todo lo contrario. Todo lo contrario. Si no vamos a pensar en nuestros círculos íntimos y cómo nos gusta que las personas importantes para nosotros nos pidan ayuda, ¿A que sí. ¿Cómo conecta eso? A que sí. Es una señal de conexión de conectividad. En la gráfica inferior están las muertes por suicidio de niños y niñas de 10 a 14 años. Y fijaos, algo importante, niños preadolescentes y niñas preadolescentes, esa diferencia no se da entre chicos y chicas, entre niños y niñas. Esto es importante. ¿Eh? Esto quiere decir que, es, que, que parece que socialmente, culturalmente, ya es en la adolescencia cuando los chicos tenemos que, tenemos que ser más, no sé, ¿qué? ¿qué? ¿Qué tenemos que ser? Porque cuando preguntamos a los hombres y a los chicos, a los adolescentes que sobrevivieron a una tentativa, ¿por qué no pidieron ayuda? Es que iban a pensar que era un frágil, un débil. Cuidado con esos mensajes que a veces emitimos. ¿eh? Es que sois una generación de bilucha. Cuidado. Es que eh, pues mi padre me dice que los chicos no lloran. Eso yo lo escucho todavía. Eso es terrible. ¿vale? Con todo, aquí no lo veis, no lo podéis ver. Pero bueno, voy a dar datos. Eh, Estados Unidos probablemente no sea el mejor modelo para muchas cosas, pero en prevención del suicidio... Sí que es una referencia, porque lleva décadas trabajando. Décadas, ¿eh? que con diferencias entre estados, entre lugares, entre zonas geográficas, pero en general bastante, bastante bien. Es una referencia. Y la voy a nombrar en varias ocasiones. Aquí para decir que a pesar de que llevan décadas trabajando en esto, cuando digo décadas desde la década de los años 60, 50, 60 años, en los últimos años han detectado un incremento del 50%, eso es estado por estado. Eh? del 50% de la muerte por suicidio en personas adolescentes y adultas jóvenes. Hablaremos de algunos de estos motivos. Vale, oso, oso importante da, garrantzitsua da, suicidioaren inguruan termino egokiak erabiltzia. O sea, ez dago iztegi finko bat, ez dago eh, eh danok erabiltzen dugun iztegirik, y eso permite o eso habilita o eso hace Que muchas veces empleemos términos muy, desa, muy desafortunados. de Desegoquia. De, eh, de iba a decir desegoquia de que en castellano. Desegoquia de que euskera. Conducta suicida. La conducta suicida, fijaos, aquí voy a, hacer, voy a hacer utilizar un anglicismo. En inglés cada vez se utiliza más suicidal tendency. Tendencia suicida. Y a mí me gusta, más allá de. de que, me gusta porque la tendencia joera ya denota dinamismo. Veremos ahora que el suicidio es un continuo, es un espectro. Es un espectro que empieza por un extremo en el que están las ideas suicidas. Las ideas suicidas son cualquier pensamiento en torno al suicidio. Y son frecuentes y no son patológicas. O pocas veces son patológicas. O las menos de las veces son patológicas. Es más, si tuviéramos un vínculo... Estable, muy real, muy de tú a tú con un adolescente. Con un adolescente. En algún momento de la adolescencia, hasta dos de cada tres personas dirían que han tenido algún pensamiento en torno al suicidio. Hombre, si yo leo ese titular, ¿no? Eso me hace pensar en el suicidio, ¿verdad? Bueno, pues ahora sí diré que afortunadamente dos de cada tres personas que hemos tenido pensamientos en torno al suicidio nunca vamos a progresar al extremo del continuum que es la tentativa de suicidio. No vamos a ir hacia allí. Hay un tercio que sí puede progresar. Y lo que es importante es, esto es muy importante, lo que es importante es quedarnos con la idea de que todo lo que hay entre pensamiento, idea suicida y tentativa suicidio se llama comunicación suicida. Y la comunicación, ¿qué es más que un acto interpersonal de poner en conocimiento algo? En este caso una alta intensidad de dolor mental, una desesperanza, un sentimiento de desconexión vital. Es eso. Pues os diré que de una manera muy sencilla solemos categorizar la comunicación suicida, o sea, ese constructo que es la señal de que una persona está progresando del deseo suicida al riesgo de tentativa de suicidio, en dos apartados. Uno es fácil de entender que es el plan suicida, ¿no? Álex ¿Eh? hablará de esto después. Hablará largo y tendido y muy bien, y no voy a entrar. Pero decir que, que una persona comparta que tiene un plan de suicidio implica un riesgo mayor de tentativa de suicidio que el que solo tiene ideas de suicidio. Un plan suicida es haber pensado en cómo lo haría en un método. Me interesa más el otro tipo de comunicación suicida. Suicidio me ha hecho. Amenaza suicida. Lo repito, amenaza suicida. Suicidio me ha hecho. Y estoy diciendo amenaza suicida. No llamada de atención. Nunca una amenaza suicida es una llamada de atención. Y diréis, bueno, yo he conocido un caso o hay casos. ¿Quiénes somos? No digo vosotras o vosotros, eh, pero yo me pongo en mí, en mi lugar, ¿quién soy yo para valorar, para entrar a juzgar los motivos, motivación de sufrimiento que tiene esa persona? Yo lo que sé, porque he sintonizado con esa persona, es que está en un canal de sufrimiento. Y esa amenaza suicida que está emitiendo ese un día voy a hacer una locura según embatía nile ingonais. Según embatía Burúas Besteingot. Esa es la manera, la mejor manera que sabe de comunicar eso. No podemos entrar a juzgar. Fijaos, luego acabaremos la mañana hablando de las señales de alarma. Y a veces se nos pregunta ¿siempre hay señales de alarma? Bueno, ahí no me atrevo a decir siempre. La mayor parte de las veces sí, pero suele ocurrir que esas señales de alarma que se emitieron, verbales o huellas que se dejaron en las redes sociales, que es como muchos jóvenes se comunican y se relacionan hoy en día, fueron etiquetadas de meras llamadas de atención, de actos manipuladores, manipulativos, que buscaban un cambio en el entorno o en una persona. Eso impide que podamos poner en marcha los mecanismos de ayuda precisos. Pero también, y esto es muy importante, de manera indirecta, aleja a ese chico y a esa chica del pensamiento de que puede ser ayudado, de que puede ser escuchado y de que puede ser comprendido. Cuando preguntamos a las personas por qué no habían pedido ayuda, muchas veces nos dicen, ¿para, para qué? Si se me veía como un problema o como una llamada de atención constantemente. Eso es lo que se no No, nunca he podido comunicar esto, nunca me he sentido realmente entendido. Umebat, escola Batian le jokabide suiziaren faktore babesleak lantzen ari zarete. Lehenengo egunetik, eta oso ondo egiten duzue. Ongizate fizikoa, emozionala eta psikologikoa garatzea faktore babesle bada. Reman honak eta afektuzkoak izatea ere bai. Aurrera egiteko trebetasun eraginkorrak eskuratzea ere bai. Familiaren eta komunitatearen babesa bala izatea eta atxikimendu onuragarria garatzea. Gerora, eskola dinean, autoestimoa eta autoerrukia e, ikaskideekin, zenideekin eta oroar komunitatearekin babesarremanak garatzea, edo jardueretan parte hartzea, segurtasun personala sustatzea eta muga egokiak esartzen laguntzea eta oso importantia eta ibiliko gara honen inguruan gaur eta bihar erreferentzia, tutore eh, positibo bat izatia. Esto lo, lo hacéis, lo venís haciendo y lo hacéis muy bien. O sea, ahora cuando hable de los niveles de intervención, prevención, intervención, y de, dentro de prevención, prevención universal, esto es prevención universal y lo hacéis. O sea, estáis implicadas e implicados en la prevención eficaz de la conducta suicida. O sea, es decir, que en esto yo no, no conozco ningún estudio que se haya dedicado a medir ¿eh? qué que parte de la prevención universal os la debemos, pero la mayor parte. La mayor parte. Porque yo intento pasar tiempo con mis, hij con, con mis hijas e hijos, ¿eh? pero no, no, no puedo estar con ellos ocho horas, siete horas. No puedo, aunque quiera, ¿eh? No puedo. no puedo. Me gustaría, pero no puedo, como vosotras no podéis. Y en cambio sí que pasáis seis, ¿eh? siete horas con algunos alumnos a determinadas edades. Luego, cuando se van haciendo más mayores, evidentemente tenéis diferentes grupos. <laughs> No voy a entrar porque lo tenéis muy bien recogido en el, la primera parte de la estrategia. ¿eh? Yo creo que la estrategia que se ha elaborado es una estrategia muy ambiciosa, tenía que ser ambiciosa, porque el asunto lo, lo exige. Tiene una primera parte que es, como decía Aitor, docente, para poder, para habilitaros a que habléis, a que incrementéis los conocimientos, a que erradiquéis, desterréis ciertas... Falsas creencias, ideas preconcebidas, mitos que suelen condicionar, no para bien, lo que hacemos con la conducta suicida. Y aquí, en tono de mea culpa, estos mitos y estas falsas creencias también están establecidas en el ámbito sanitario. Cuidado. Hay una parte de factores de riesgo, una parte de factores de protección, una parte de precipitantes. Pero regreso a esa idea, a ese mensaje que he lanzado previamente. Eh, no podemos pensar que en ausencia de una historia personal o familiar de un problema de salud mental, que en ausencia de una situ situación de abuso, discriminación, que en ausencia de la pertenencia a un determinado colectivo vulnerable, que en la pueda surgir una conducta suicida. ¿Por qué? Porque ya hemos entendido, ya hemos interiorizado que la conducta suicida surge como respuesta a un entorno. Cuando no sabemos darle a ese entorno una respuesta más adaptativa. ¿Por qué muchos y muchas adolescentes recurren en algún momento a la autolesión? Porque necesitan asfixiar, cortar, parar una emoción difícil. Porque son incapaces de convivir, de mantener esa sensación de decir, vale, esto es muy desagradable, pero es mío, es mío y se debe a esto. Y esto, para ser modificado, exige una respuesta así. Tenemos que entrenarles. Vosotras y vosotros solo, no. En las familias, en la calle, como sociedad, como cultura. <coughs> bueno, lehen esan dizuedana, eh? evidencia jokabide suicidaren inguruan bete beharreko neurriak hiru multzotan eh? banatu egiten ditu. Prebentzioa, esku hartzea, interbentzioa eta jarraipena, vale? la continuidad de cuidados. Zuo, itzaldi hau, emon aurretik, oza, sea, Irak Lenengo de Prevencio Universal Argita Garbi, ahí. La prevención selectiva es, una, es un paso más en la prevención y es la de detectar de manera precoz señales de alarma que luego veremos o casos de problemas de salud mental en las poblaciones vulnerables. Y la de niños y adolescentes es una población vulnerable. La de. Niños y niñas, adolescentes del colectivo LGTBQ, es una población vulnerable. ¿Por qué? Porque directa o indirectamente muchas veces se produce una discriminación o se refuerza la idea de que no pertenecen en igualdad de condiciones como los demás al resto de los grupos. Y eso genera mucho sufrimiento, mucho dolor mental. Eh, las personas que están en prisión es un colectivo vulnerable las mujeres que han sufrido violencia machista es un colectivo vulnerable las personas ancianas que tienen sentimiento de soledad no deseada y en una alta un porcentaje en una alta frecuencia tienen síntomas depresivos graves no diagnosticados es una población vulnerable esto también tenemos que hacerlo y por eso aprenderemos las señales de alarma Etaguero dago prevención si a la dirigida a una persona que ya tiene un riesgo, un riesgo identificado y ahí a lo que aspiramos es a conseguir una colaboración, una integración con la familia, con salud mental, para que podamos apoyar, conectar a ese chico, a esa chica lo mejor posible y podamos procurarle un futuro mejor y con menos riesgo. Escuarte a Intervención a Etajarra y Pena, oye, ve este nivel Idea clave, vale. Solo va a funcionar esto. Cuando se entienda como país que esto es una tarea de todas y de todos. Esto es una tarea del ámbito laboral. Esto es una tarea de los servicios sociocomunitarios. Esto es una tarea de los servicios sociales que tienen que proteger a las familias, los embarazos, la maternidad, la paternidad. Esto es una tarea del ámbito educativo. Esto es una tarea del ámbito sanitario. Esto es una tarea de todos. Solamente cuando ese espíritu constructivo. Se traslade a una mesa y eso se comprenda, empezarán a bajar las conductas suicidas. Creedme que será así. Sabemos que es así porque eso es lo que está pasando en los lugares que han llegado a esa certeza. Con todo, como decía Aitor, el ámbito educativo es fundamental. Os un mental en prevalencia, os suandía, la escoletan, vaya la es, vaya, da ni baño beto. Eh, regreso un poco a, a los Estados Unidos, porque fijaos, una de las cosas que, que, que está muy bien los Estados Unidos en lo que se refiere a, a, a prevención de suicidio es que tienen un registro muy eficaz y muy rápido de todas las estadísticas y en poco tiempo publican los datos oficiales. Y tenemos los datos oficiales que han dado del 2022 y se ha constatado que el nivel de. o que. La alta intensidad de malestar en los jóvenes y en las jóvenes norteamericanas es muy alta, del 30% en los chicos y del 60% en las chicas. O sea, el 60%, 6 de cada 10 chicas adolescentes norteamericanas dijeron que en los últimos 12 meses habían tenido altas intensidades de dolor emocional. Ahí meto una cuña para recordar algo que ya hemos dicho. 30% de los chicos, pero cuántos chicos habrá que no se atreven a decir, oye, que yo que también tengo una alta intensidad de dolor emocional. Sí. Los ¿sabéis? En el último año, cuántas chicas adolescentes norteamericanas habían dicho que habían tenido deseos suicidas, tres de cada diez. Y el 15% entre una y dos de cada diez habían dicho que habían hecho un intento, pero que no se lo habían dicho a nadie. Ese porcentaje se incrementaba al 45% en el caso de chicos y chicas adolescentes del colectivo LGTBQ. Alta prevalencia. Sabemos que hasta dos, en algunos países tres de cada diez adolescentes en algún momento de la adolescencia recurren a una autolesión. Afortunadamente la autolesión va a ser una conducta que se va a extinguir cuando esas chicas y chicos sean adultos jóvenes, pero en un 20% puede progresar a una conducta suicida. Porque la autolesión, la autolesión es una manera que han aprendido de regular las emociones difíciles. Os lo explicará Alex. A día de hoy sabemos que la historia, el hecho de que un chico o una chica tenga tentativas, o sea, haya tenido autolesiones previas, es mejor predictor de la futura conducta suicida que problemas de salud mental como el trastorno de personalidad o la depresión mayor. De hecho, sabemos que si un chico o una chica que tiene autolesiones o que se hace autolesiones dice que tiene deseos suicidas una de cada cinco veces, en las próximas semanas o meses puede hacer una tentativa, en comparación al 1% de un chico o una chica en ausencia de autolesiones previas. esan dugu. Jokabide suiziak dituzten gaztek askotan ez dute laguntzarik eskatzen. Edo jokabide berdinak dituzten ikaskideak bilatzen dituzte. Karo, jo, mi padre, no se sé daile si konoze, mi padre es fuerte, resistente. Eh? Pero yo, yo no, no, no encuentro la manera de decir en casa es que esto lo estoy pasando muy mal. No encuentro la manera. Claro, voy al Y tampoco encuentro la manera. En las redes sociales, ¿qué os voy a decir? ¿Cómo voy a compartir eso? ¿no? Igual confío en Aitor, porque intuyo que Aitor puede estar en una situación como yo. Porque esto suena. ¿eh? De confiar, suelen confiar en alguien que no pocas veces también está en riesgo. Porque te identifico como la única persona que vas a pensar que no estoy loco, o que no vas a pensar que yo estoy loco, con tu sorrequín, ¿vale? Hemos hablado del efecto contagio y hablaremos mañana. Hay un mito, hay un mito que es muy, muy peligroso, hay un mito que es muy peligroso, y es muy peligroso sobre todo en, en mi ámbito, en el ámbito de la salud. Son dos mitos en uno, ¿eh? Viene a decir que... La población general, lo, lo, de alguna manera, diría, es que hay muchos suicidios que son impulsivos, ¿no? Y un poco aquí el, el, el estereotipo es el de un adolescente que ha podido pasar un día agradable, ha estado con sus amigos, ha disfrutado de una comida y luego muere por suicidio, ¿no? Dicen, es que esto fue impulsivo, esto fue inevitable. Tenemos evidencias, cuando digo evidencias, hay estudios basados en pruebas irrefutables que acreditan que hasta 7 de cada 10 personas que murieron o que van a morir hoy por suicidio, una hora antes, no tenían esa intención. Pero llevaban meses o años con motivos para no querer vivir. ¿Esto lo entendéis? O sea, intencionalidad es que yo hago algo con la intención de morir. Y otra cosa es la motivación que yo tengo para morir o para no vivir tiene que haber desde luego dolor mental dolor psíquico es imprescindible pero no es suficiente para que haya existan esos motivos además tengo que ir pidiendo la conexión a la vida las raíces que me anclan las raíces de ese tronco todo árbol necesita unas raíces para sujetar el peso de la copa si yo me voy aislando si no puedo compartir mi sufrimiento porque percibo que es visto como una llamada de atención si creo que no lo van a entender si creo que van a pensar que soy un loco me voy aislando y voy perdiendo la conexión, y de repente el dolor mental puede más que mis ganas de vivir. Pues lo que suele ocurrir, lo que suele ocurrir es que siete de cada diez personas que mueren por suicidio toman esa decisión en minutos, de que va a ser en ese momento o ese día. Pero llevan meses o años con altas intensidades de sufrimiento y desconectándose. Por lo tanto, tenemos mucho tiempo para sintonizar con esas personas. Para sintonizar con esas personas, dar valor a ese sufrimiento y permitirles hablar. ¿Esto se entiende? El suicidio se puede predecir. Yo puedo predecir que yo lo voy a hacer hoy. No. ¿Se puede prevenir? Sí. Porque seguramente he llevado mucho tiempo, un recorrido muy largo, dando señales de alarma. Bye. y tenda. No, es decir que todavía tengo cierta memoria. He dicho que también en el ámbito sanitario. En el ámbito sanitario. Esto a veces se traduce en que a veces para justificar que una persona tiene más o menos riesgo suicida, sobre todo menos riesgo suicida, solemos decir que esa persona tiene planes de futuro conservados, que tiene ganas de irse de vacaciones, que se va a casar, que tiene el plan de esto, de lo otro, claro, porque yo voy haciendo mi vida durante meses, durante años, con esa mochila, con ese dolor mental, desconectándome, pero voy haciendo las cosas, cuido de mis hijos, voy al trabajo, voy a las cenas de mis amigos. Y un día, en un contexto que luego veremos, no pocas veces precipitado por un acontecimiento de la vida cotidiana y a veces con consumo de alcohol, con consumo de tranquilizantes, me pasa algo así como entrar en un estado de constricción cognitiva en el que paso de una visión panorámica de Zoom a una visión teleobjetivo, en la que digo parece que el alivio pasa por dejar de vivir. Pero si sí, os diría que la mayoría de las personas que sobreviven a esa tentativa se están arrepintiendo? Porque las personas habitualmente lo que buscan es alivio, no desaparecer para siempre. Vale. Con todo, ya voy acabando. Tenemos que recordar que los jóvenes, que los niños y los jóvenes pasan mucho tiempo en, los, en las aulas, mucho tiempo. Entonces es un. Espacio es un ecosistema ideal para percibir, para, para ver, para observar, que ya lo hacemos, lo hacéis fenomenal. Eh, hemos dicho que hay una frecuencia, una prevalencia alta de problemas de salud mental, de conductas suicidas. El aula, además, es el ecosistema perfecto en el que vemos, en el que objetivamos las interacciones sociales de esos chicos y esas chicas. En muchas veces. Les vemos interaccionar con dispositivos electrónicos. En, en la universidad, Alex y yo quedamos clases en la universidad. Yo, mucho, yo sé que están todos con el ordenador portátil y muchos no están cogiendo apuntes. No tengo tantas cosas interesantes para que estén todos. No están cogiendo apuntes, están interaccionando. Las redes sociales, hablaremos de ellas, las redes sociales no son el demonio. Y las nuevas tecnologías vinieron hace mucho y se van a quedar y se tienen que quedar y son. Útiles Muchas veces, gran parte de las veces. Pero las redes sociales en esto no son buenas. ¿Por qué? Porque no validan las emociones difíciles. De manera automática, la mayor parte de las veces no voluntariamente, pero de manera automática, a una persona que sufre le devuelven un mensaje automático masivo de Aishu Aitor, Oridana Sureburu Andagocho. ¡Anima tú! ¡Venga! ¿Qué, ¿Qué estás diciendo? ¿Tú estás loco? Venga, venga, esas son tonterías. Emoticonio, emoticono, posic, posic, posic. ¿Y eso qué hace? ¿Eso qué hace? Lo mismo que decíamos antes de la llamada de atención me, me facilita caer o posicionarme en una situación en la que pienso que no puedo ser entendido, que no soy entendido, que no soy ayudado. ¿Os imagináis que me pedís ayuda emocional y os digo, bueno, hablamos este fin de semana por WhatsApp? ¿Qué pensaríais? Jo, este es un profesional bueno. ¿eh? Vale, os decía que, que yo una, una vez escuché a, bueno, en, a, a, a una persona decir: el cometido más importante de los maestros y las maestras, más allá de la geografía, las mates y tal, que está, es el de intentar cambiar para bien el futuro de las personas. Me impactó aquello. Eta dakigu, dakigu lako zuek, esaten digu zuen lako, rez zaudetela honetan laguntzeko. E... Itzegin dugu, eh? eh? Prebentzio universala, selektibo eta dieraziaren inguruan egon gara berbetan. Como decía Aitor, en el 2019 presentamos la estrategia de prevención de la conducta suicida en, en Euskadi. Tiene 57 medidas en nueve líneas de acción. Es súper ambiciosa, Tenemos que trabajar y estamos trabajando también con el departamento de seguridad, con, con el ámbito sanitario, con los servicios sociales, con emergencias, con la administración, claro, de que esas piezas que ponía y esas nueve piezas tenemos que ponerlas sobre la mesa. Tenemos que comprender que el puzzle no va a estar completo hasta que cada uno, cada una entienda que su pieza es imprescindible y necesaria. Bueno, va. Zuei dago kionez, Euskadin zuizidioa prenetzeko estrategiak irune urri jasotzen ditu. Suizidio riskoa identifikatzeko eta arieltzeko ekintzak biar ikusiko ditugu. Vale? Esto está protokolizado, está manualizado, porque son situaciones delicadas, sensibles, difíciles. Y para ayudar en la gestión. Y protokolizatzea esan dugu, eta arrisku taldeekin bereziki diarduten irakaslenetengabeko prestakuntza la formación continuada, y por eso estáis hoy aquí. Benetan, eskerrik asko. Egunon. Bueno, jarripen amango jau. Eta kafi hartu baino lena, edo komunea jun baino lena, ba, zenengo txampan sartuko da. E, gaur goiz honetan lan egingo dugun lehengo kompetentzia, bueno, beste kompetentzia edo gaitasun batzu e, eh, ja, lan zen, baina hau izango da oso espezifikoa. Eta da, e, eh, suizidio pentsamenduak edo suizidio jokabidea dukan pertsona batekin hitz egitea. Hau, ezinbesteko kompetentzia izango da, eta hezkuntza komunitatean den denok izan behar zuen gaitasuna izan behar da. Baina ez zoik irakasleak. Takin pizkatai da, men, bai, soinua, bai. Ez zoik irakasleak. Langileria osoa. Segure ustetan, hau, pokatuta dago irakaslea hogan, ezta? Baina gure ustetan, prebentzioa, susidaren prebentzioa, ez, ez dago kio bakarrik irakasleari. Dago kio irakasleari. Iso, ere bai, langilere guztiari. Hau da, ikastetxe batean eta komunitatea Baina Meiero komunitatearen inguruan guraso bai buruz eta itxea eingo dugu bihar. Orduan, trebetasun hau ezinbestekoa da, euskarria izango da e, gure ustetan behar bezalako esku hartze bat eta preventiboa egiteko ezta? ta. Orduan, nola egingo dugu hau? Bale, lengo eta behin, galdera ez diogu zoik bideratuko gaztei, baizik eta zuei. Eta, mesez, hartu paper guzka bat, eta joan erantzuten hiru galdera guai. Behar badatzekuek eta ez izango, orduan esatean joa. Lehenengo galdera. Jo desagun zuek suizidio pentsamenduak dituzuela. Baten batekin partekan nituzke? dituzke? nituzke? idatzi. Lehenengo pentsamendua, lehengo pentsamendua errespetatuz, eh? penxabendua... eh, bai? Bapateko tasuna errespetatuz. Albaldin bado zue, Gabriela Estik esaten zuen bezala, eskara klaruan itxen baldin bado zue, obeto. Zerti bai, eta zehatik ez. Zer gartatuko litzateke jendeak jakingo balo? eta zer zailduko luke beste esatea. Bueno, bat bera hau, ez da nahi zuen bulregotara eramatia. Baizik eta zuen mesan nahi dut gordetzia. Baiz, egunen batean, galdera hauek behar bada etorriko die, eh? eta hor, erantzun bat izango dituzue. zuen. Horain, guazen, aipatzera, Zein dan gure gazten joera beraien penchamendu, suicidio pentsamenduei dago kienes. Bueno, lehenengo behin. Jakin behar dozue gaztek ez dutela suicidio pentsamenduak partekatzen. Hau oso oro kortuta da. Osasu mental eraltzen diren pasienten artean behar badabai, baina gehienkoak ez du partekatuko. Eta dakiguna da, eren batek, hau da, suizidio zaiakerak egiten duen eren batek, ez duela ez da ere partazukatuko. Beraz, suizidio pentsamenduak izatea zerbait pribatua da, eta zuzenean oso gutxitan azalderazten dena. Eta bestetik, suizidio zaiakerak, bentsau, areok errago, ekintza pribatua da. Eta soilik eren batek partekatuko da. Honek zer esan nahi dago? Ba, gazte askok, naiz eta ez hil, ez dute partekatzen. Suizio petra dituztela, eta zailakerak edite dituztela. Bai, ze behar bada daukogun irudia da, edo irudikapena da, ez? gazte batena, igotzen dala ez dakin ora, eta hor azten dala, ez, e, bere jokabide suizidarekin, ez da, behar ikuspegi hori. Edo gaixoaren ikuspegi alen jo, e, jonek esan duen bezala. Baina hori ez da realitatea, eh? edo ez da beti ematen. Askotan ematen dena da, pertsona bat, hor sufritzen, denbora luzean, ez da, suizidio pentsamenduekin eta inorekin ez duela partekatzen e, gutxienez helduekin. Behar bada baten batekin bai, eta bakizue normali izaten da beste gazte batzuekin, baina okerrena da gazte zaurgarrienekin partekatzen dutela, beraz elkar elikatzen dira. Orduan, e, galdera da, zeratik ez da partekatzen. Sartuko bagina beraien buruetan, zeharkituko gonioke ba, okituko gauzen artean, pentsamendu hauek izango lirateke. Lotxa ematen dit. Edo, bakizu zer, inorek ez dit lagunduko. Naiz eta eskolan jarri, ezaude bakarrik, hemen gaude zu laguntzeko. Nik uste dut mesu hori ez da torrela nerekin. Edo behar bada, ezate dut behar da gai aldatuko dozu edo txantxa bat egingo dozu edo mespetxuzko iruzkin bat edo jonek esaten zuen bezala ez dira zu zine txiko eta esango ostasuna da atentzioa deitzen ari nahi zela. Edo kerrago segituan esango dozu segituan jarriko zea holan eta esango oso nebrioso jarriko zea urduri eta esango dozu lehen, egingo eh, dugun lehen gauza izango da, deitu medikura, edo eraman gozaitut segituan, ambulantzia bat jarriko dut hemen, edo bestela poliziari daituko diogu zer egingo dugu. Eta horren beldur ere badira. Badira horren beldur. Adibidez, ba, hospital, batean gitzapetuko nauzu. Hau da, gaztek esate dutena, eh? Denborara. Edo, nirekin asarretuko zea. Guazen hauek gauza guztiak, txorak erioi guztiak guazen gentzea. A ber, zeatik ez dozu ikasten matematika. Zein da zure arazua? Arazua da bakiru zen? Ez dozu denbora, behar den, denbora eskaintzen. Eta egun guztian zare hor zare sozialetan, eta janago na, naskauta. Jodezagun hori dela gure erantzuna. Behar da zuena ez? Eh? Behar da gure zuena, bai? Takit. Baina daki da, elduok ez dugula galdetzen. Eta nerabekin, gazteekin, erlasio ez du dugun, elduok ere ez. Orduan, jakinda, gaztek pentsatze dutena, zein da gure pentsamendu azkaldatzeko? Ez, guazen egitera, bizkate, e, buelta hori. zein da. Hemen daukat. Eta da. eske galtetzen baldin badot, behar bada, eta kit. Igual suizidatzeko ideia jarriko dut bere buruan. Eta, ostras, suizidatzeko ideia baldin badauka, behar bada saioa egitera bultatuko dut. edo azartuko da, ah, nerekin, ze bere intimidadea da. eh, suizidioa da eskubide bat. Bere intimidadea da, no azartu behar naiz ni hor. Edo... Ez ditegi asango. Normanian, galdetu behar diot, beste modu batean, beste modu batean galdetuko diot, estana? Ea, horrela zerbait argixea berak esaten da, bai. Edo gainezka ingo dit. Esaten du bai, suizidio, suizidio, suizidio zaiak era bat egin doz, pentsabenduak ditut momentu honetan. Gani. Eta azten aiz negarrez. egiten ditu, eta horren beldur ere izateak ez galdetzea egiten du. Baina hemen e, gertatzean da paradoja bat ematen dela. Eta gizu paradoja? Naiz eta beraiek ez partekatu behar dute laguntza eta nahi dute laguntza. Eta, claro hemen, ba, ekaitz perfektu ematenak. da. Nik ez dut partekatzen, nire mundua nahiko itxia da, Eta zuk, zure ik, e, mitoak, zure errepresentazioa e, e dukazunez, ez duzu galdetuko. Edo galdetuko ez beste mugu batian. Hortaz, ekaitz perfektua zein dan, ez dugu ikutuko ez ebe. Gauzak bere horretan utziko ditugu. Eta, jonek esan du ez da, nola egiten dago pertsona batek? Eh, juteko ez, kontinuen horretan ez? ba, behar da horrela, hau da gure ere bat. Oazen azaltzera, ez? Bizka bat zuek ikuspegi hau barneatzeko, takokatzeko. Kuse, Hasieran ze daukagu, pentsamendu pasiboak, itzeko gogoa daukat, edo eriotzaz pentsatzen hasten naiz, e, pentsatzen bizitzak ez duela merezi. Eriotzan geiz gero eta gehiago pentsatzen dut. Nire garaian, adibidez, e, gaztean intzanean, eriotzaren apologia haundia egiten zen. Rip eta olako taldeak entzuten genitunak ba, enamora muerte eta olako eta gordon, ze, dezira garria amaten zagan, ez? E, eriotza, zerbait polita hon behar da horren atzean. Eta egiten genuen abakizu zein zan, E, gure burmuinean sartzea zerbait polita edo edo ausarta dagoela, ez, horretan pentsatzea. Edo behar bada, ez, e, horretan horrelako konbertsazioak izatea gure artean, bueno, esa nain txarra. Gure edukazioan min handia izan horrek. Tamales. Se bizitzak Eh, ez duela pentsatzea mere, eh, ez du pena mere etzi pentsatzeak, agian elkarle esake, itzeko gogoa biztea. Eta itzeko gogoak zer bizten dau. Ba, batean, etortzen dan ere barrut digor, sartzen da zainetatik, ez, ez, ez. Biziga, entorno sozial batean, marko sozial batean. Orduan, egiten duguna da, sufritu, sufritzen dugu. Eta estresagarriak diren, e, ba, gertaerak ematen dira, eta horrek zer ekartzen dago, tentsioa, antxiedadea, mi mentala, eta horrekin batera zer dator, ba, eriotzen, pentsatea, eta bat be, nera bezaroan, bai, nera bezaroan. etorkizunari, ez dio zu horrelako, ez dio zu, e, e edo nolabait, Ikusten dozu, dat, datorkizun, etorkizuna ez tala aldatuko, ez tala moldagarria, Eta zein txarra dan gure gizartea. Eta klero, itzeko gogoiek, aktiboak, bihurtzen direnean, eta ideazio suizidio hori hori larriagotzen joatzen denean, nola igartuko, igarriko genuke. Ba, pertsona azten dela, pentsamendu hoiek, gero eta maizago izaten, eta gero eta intrusioagoak izaten. Ezin dituz gainetik endo, Ez egun ez ez gabez. Eta orduan, azten da zure bizitza, zure bizitza nolabait e, aldatzen eta eragin oso negatiboa izaten. Eta orduan, zuizio ideazio larria zer da, aktiboa, oksesiboa, zehatza, soño du esaten dugu dela, ze pertsonak bere barrutik etorzen zaizkion, e, pentsamendu kontrolezinak direlako. Eta sufrimendua areagotzen joaten da, ez da? Eta orduan ze dator, bazten naiz plan batean pentsatzen. Baina plana hasiera izan zehaztu gabea. Eta hori joaten da pizkanaka pizkanaka konkretatzen. Baina ez hori ez dator bat, nihilismo utxagatik. Egiten do, dator gora, ze zure zifrumenduak ere gora egiten duelako. Bai? Eta jonek esan duen bezala, nola nere ingurunian ez dago inor zeinekin partekatu eta ez dut espero laguntzea zuek ez dut bat guk gazteekin askotan etorten zaizkigu eh, edoterapiara edo terapiara edo laguntza eske hor daude fizikoki baina nik askotan laguntza galdetzen zuk espero duzu honetan laguntzea eta bak ez dut erantzuna nahiz eta etorri izana ez dutela espero INYOR eta ezer laguntzea. Hori dagoela, eh? Inorrek eta ezer. Eta ezer horretan da, pilulak, psikoterapia, eta bar, eta bar. Orduan, planak zer egiten du, inderratu, eta pertsonak zer egiten du, entxaiua egiteitu. Apizkanaka, apizkanaka, joaten da gerturatzen joaten da, neurri batean entrenatzen. Ze suizidioa oso zer min asko be, be, be jan, dozu momentu jakin batean. Bai? Eta orduan saiakeraren zaiak eraren edo etenak emango dira, eta azkenean Suizio zaio bat egingo du, eta batzuek arrakaste izango dabe eskerrak gutxienak direla, jonek ez aipatu den bezala. Izan behar dugu, e, oso garbi gure buruan da, galdetu egin behar dugula. Ez gal, galdetzeak eta hori lotzea e, pentsamenduekin e, eta edo suizidio zeiak areagotzearekin hori gizurra haundia, borobila, ez dauka esankarik espururik. Bale? Hortan, hemen dik aurrera. Galdetzeak suizidioa prebenitzen du gazteekin, eta alduekin. Guazen, ikuspe horretatik abiatzea. Hortan, bigarren galdera zein da? E, nola egin behar dugu? Baina nolari heldu baino lehenago noiz izan ere bai. Eta ikusi, Hemen gare gaztaroan, ez da? Baina sortzi behatzi hamar urtekin, badaude umeak buraz beste egitu gotela. Eta noiz daukate aurrek eriotzari buruzko kontzientzia? Oso goiz. Baina noiz daukate aurrek jendeak buruaz beste egiten duen laren kontzientzia? Zei saspi urtekin. Zei saspi urtekin. Anedota bat kontatu dutzu ez. E, behin alaba etorri zitzaidan, etxera, eta bazkaltzen gendean esalpatu zuen. Aita, gaur esan junaiz eskolara, zei urtekin. Eta, esan jer, e, nire eta ato telebistan azaldu zen. Eta irakazek esan zuten, abai, telebistan, eta zertan ba? Edo zer iburuz, eta, ba, zizi hori buruz itzegitera, eta irakasleen erantzuna bere bere dramatizazioan eta zer erantzutu zuten bere aiek oi ne baina ze ne zu sirio ne gero ikusi zuten sai, eh, saioa telebistako saioa bakizu zer aldatu zen urrengo astetan gonbiatu zidatela eskolara jotera itzein noen suiziari buruz ez osasun mentalari buruz baina mentago aldaketa bat eskuntan Eta zein da? Prebentzioa. Eta nola da? Itzen inez. Ez zoik. Ez? Be, gizartean dozkogun tauak jarraituz. Itzen inez. Beraz. Bat. itzegiten egiten maldin badugu zuziari buruz. Ez dugu inori buruan sartuko ideia. Bi. Ez du zaiak erabultzatzen. Eta noiz hasi bergara? Alik eta eskarren. Zer da zuziari buruz hitz egiten edo galdetzen zuzenean ez? Baina baki zer? prebentzio lan bat egin behar da, eta hori prebentzioa eskuntzatek. Orduan, eh, zein da adin ona zuziari su, eh, buruz hitz egiteko edo galdera zuzenak egiteko? Ba, amabi urtekin. Amabi amai urtekin. Eta hemen egitu noten galdera betikoa da, edo egin nuena astelenean da. Baina baldago hemen inor, amabia amairu urtekin beraien seme alabekin itzegin duela zuzenean. Suizioari buruz edo galdetu, galdetu duela. Normalean ez eskoa da, erantzi. Hortaz, ikusi, eh? ez? Nahi dugu guztia aldatzea, nahi, du, datu horiek guztiak aldatzea, baina ez gaude prest salto egitea. Ez gaude prest. Ban, bueno, nahi dugu, zuen jo jokabidea, zuen joera, zuen jarduera aldatzea, neurri batetik zuen kontzientzia piztuz. Iez? Yes? Nola galdetzea nahi doa zuen nahi Guazen ba, zuen atentzia beharko dut Bat, metodo bat jarraitu behar dozuea ikusi edo. Suizioari buruz galdetzen denean, pertsona bati, egiten naiz eta borondate ona izan, ez da nahikoa. Batzuk ekidituko dabe, gaia. Beste batzuk, os laguntzeko borondate izango dabe. Baina bakiru zezer, ez da nahikoa. Zeren, esaten diren hitzak, ikusi zenbat mito dauden hor hemen sartuta, eta ez la kontziente, ez gaude prestatuta. Eta nik egin ditut horrelako eh, esperimento batzuk, profesionalekin, eh, hau da, paziente ikusten dituzten pertsona eh, profesionalekin, bai psikiatrak, psikologoak, edo gizarte zitzaileak, ezitzaileak, ikusten dozu ze eskaxaten kompetentzia. Erabiltzen dituzten hitzak nola, nola eh, nola urbiltzen diren gaiari, ari, ba, ez da egokizia. Orduan, hemen zepetatzen dugu, metodo bat erabiltzea dela ezinbestekoa. Eta zein da metodoa? Galdera, zei galderen bitartez. Zei, ez gehiago. Zei. Eta galdera horiek eskatuko, eskatuko duguna da, egitea urrenez urren. Eta urren. zeatik da hori, ze galdera bat egiten dozu, baina gure gaztea doia edo pertsona hori dihoa azten da kontatzen iraganeko ez dakize eta zen eta orduan sartzen gea beste duki batean. Ez ez, galderak urrenez urren. urren. Oazen ba. Lehenengo galdera. Hau guztia, noski, aliantza egin da gero ez? Ez gara joan zuzenean, zenean, galdetzera, Baizik eta ja daukago lotura bat, lotura emozional bat, bai, hori guztia ja, horren gainean ez dut zitzein go, bai, prestatuta zaudetela, beraz, galdela lehen alderarekin? Azken hilabetean, hilik egon nahi izan dozu, edo log geratu eta zesnatu. Ikusi, eh? Zuzena. Ijik. ez goiaz bilatzera beste hitz batzuk, arraroak, edo zazitzak, e, pizkat ez mintzeko, edo eh, ez beldurteko, ez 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 hori dana dago gure buruan, gogoratu, gure buruan dago. Eta ez, eta are, are gaiago, ez du laguntzen. Ez du laguntzen. Orduan, zuzenean, azken hilabetean hilik egon nahi izan dozu edo logeratu, eta ez ez natu. Eta ezango ez da zue, bale, alez, eta orduan nun gaude piramide horretan. Gogoratu, Ni galdetzen dote nian, ni daukat beti piramida hemen. Galdera eta kokatzen dut pertsona. Nunda gure piramidean? Hemen behian. Pasiboak, kusi, azken nire beten, hilik egona izan dozu edo lo eta zeznatu? Pentsamendu pasiboak dira? Eriotzaz pentsatzen nahi da? Pertsona. Gehietzatzen zanten duela? aurrea ingo dugu biharren galderarekin. Ez ez esaten duela? Ere, bai. Ondo, ondo dago nabarmentzia, zeren eta lehen esan egiten askotan. ah, esan doz, ez ziazta. Eta zen modu zorduan eh, lagunekin? Lehen esan egiten. Horiak atxada. Ze, zuzioetan inguruan galdetzerak orduan, edo estabilitatea izaterak orduan, e, zaiak tira hitzak, baina zaiak da ulertzea ondo, ondi, e, batzutan beraiek beste mu batian interpretatzea dituzte gauzak. Orduan, egingo dugu urren surren denak, naiz eta galdera bati ez eskoa eman. Hadoz. benga, bigarren aldera. Azken aldian, suizidari buruzko pentsamenduak dituzu edo hil nahi izateko pentsamendua. Hemen ja aktiboak ditu, datoz, aktiboak. Bai, kusi aktiboak, hemen. Bai esko haman e, e, eskero, gure gazteak, nun dago, igotzen. Piramidean igotzen, eskalatzen ari dagora. Larritasunean eskalatzen. Baina gauzat esan bat zuet. Momentuz, zoik suizidio pentsamenduak dira. Bai? Iruaren az. Suizidio pentsamendu da dituzu. Ez goez beste munduko gauzat, baizik eta nola petzatu dozu. Nola, nola petzatu dozu egitea. edo azalduko jasun nola pentatu da sunitzea. Galdera irekia, garbia, ondo interpretatu daitekena, zuzena. Orduan nun gaude, bai esko asango balu, esan nahi duena da, zerbait daukala hor, eta zidala zerbaitetan bentsatzen. Baina zerbait zehaztu gabea da, Hemen bereiztu behar zuena da, zehaztu gabea edo zehaztu aden. Zenik ezate maldin badot, bueno, ba, ez dakit. Nun baitxetei botatzea? Hori oso zehaztu gabea da. Baina maldin baduka zer baita oso zehaztuta, nun, noiz, nola. Mm. Hori da plan bat. Orduan, arrisku maia eta gure pertsona horren egoeraren arriskua larriagoa da. Tortuan egingo duguna da, urrengo galdera. Dauda oso oso garantitxua. Jorek lehen azaldu dau. Pertsona bat egon ideazioan, eta mingo gehienak, edo gehienek barkatu ez dute buruz beste egingo. Lehen, pentsatzen zan, suizidio ideazioa zala, oso prediktore ona. Ba ez da. Suizide da, prediktore, garantitxo bat, beste batzuekin batera. Baina dago, ideazioa eta pizkanaka pizkanaka akzioa. Eta hemen dago horlako horma bat. Pun. Eta akzioaren pasatzen dutenean, eta horretik aipatu du lehen jonek komunikazioa, bak ez dagoen komunikazioak Hemen. Erdian. Eta eratago, dagoena hori bai larria dela. Torduan da hemen dago aldera bat oso oso garrantzitsua dana da eta hori egiteko plan hori gauzatzeko intentzio gasoz intentzio asmua eta honi bai esko hemen eskero hor alarma guztiak piztu behar dira alarma guztiak Eta hor bai, hitz egin pixka bat hori buruz. Ja, kokatuta dukagu, txoen, Bai, kokatuka dukagu hemen, eta hitz egin behar dago. nahi duguna jakitea da, ea plan hori nolakoa da. Azko zere zehaztuagoa da, nala ez. Eta orduan, xietasunei buruz galdetuko jago? Orain bai, lenez. Lene egin duguna da bakarrik, ah, eta plan bat dukazu. Mm Eta plan hori gauzatzeko e, eh, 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 asmoa dukazu. Bai abaldin bada, kontaidazu sietasunak. xeretasunak. Kontai, atu, kontai Eta hor daukazu, izkuntza eh, analogikoa oso oso garantitxuan. Bai? esperintzia, lehen jorek esaten zuena, analogikoa. Eta ero, hitz esaten duena. Ikusi nola agona konpasatuta. Eta zeigarrena, eta bukatzeko, inoiz zerbait egin dozu, edo inoiz zerbait egiten aizara, egiten egin, egite edo zure bizitza maiteko zerbait egiteko prestatu zara. Honekin egingo duguna da jakin, alde zaurretik, ea zaiakera egin dituen, edo zaiakera, zazizaiakera egin dituena da ez. Zer denezan dugun moduan, saiakerak ez dituzte partekatzen, ia geienak. Eta horrek dira zei galderak. Zei galdera. Ze galdera hoiekin, urren ez urren eginda, gure gazteari asko lagunduko jau. Ikusi, zenba gauza ingo ditugun. Bat, suizidoren mitoarekin apurtu. Nerekin aldo zu itzegin. Eta gainera, egin dizkizu galdera batzuk, zuzenak, argiak, eta kokatu zaitut piramide batean. Jerarkia batean. Bueno, ba, kizu horrela egiten direnean galderak gazteek gazteak harrituta gelditzen dira eta esaten dute kontxo badago norbait hor ulertzen duela zen izan daiteke nere barrena edo nere pentsament barruot barru barruan ditudan pentsamenduak emot eta emozioak eta hau da sekulako efektu kolpea. Eta esango dut are gehiago da osasungarria. Eta lehen esan dut zuet, e, gazte zaurgarria, beste zaurgarriekin elkartzen dira, eta bakizu esaten dut elkarren artean, ailikatzen dira. Zuka egiten baldin badozu, zer esango dio beste gazte bati? Jol, joan itza hori gana eta lagundi zostan zu. Eta zian epaitu. Eta ez inoeten bilatu ezak izen ba gauza hor armiar bazare batean sartuta. Orduan, hau guztia esan da gero? Eskerrik asko. Hau esaten dugunean, gazteari esatea, eskerrik asko, nirekin nahi izateagatik. Eskerrik asko. Eta orain, orain, onela lagunduko zaitut. Onela lagunduko dizut. Bai? hau, beti, beti bukaeran esan egin behar dugu. Ez azto. Esan dut zuet, zer egin behar da, kokatu zaret deia piramide horretan, ez da, orain, guazen hobetzean pizka bat, zer ez esan behar. Bale. Batuk esan dizkizuet. Bat, izkuntza zehaztu gabea ere biltzea, hori oso okerra da hoi da, bai. Eta benetan, honekin oso oso dogmatikoa izango naiz. Adibidez, esatea, etortzen da gaztea, mm, ez tegu azken aldi honetan ondo ikusten, keskatuta gaude zurekin, eta bapatean. E, Alez, zure buruari mine, mine pentsatzen ari zara? Ego, Bai, mi, mi, miña, miña, hori, miña. Hasta, miña. Ba, edo muturreko muturreko zerbait egitea pentsatzen ari zara. Muturreko zerbait. Ba, hasta alitzen ahora muturreko zerbait. no. Estakitseri buruz sail dan hitz egiten. Eta gaina sortzen den egoera da eh inorrek aipatu nahi ez duen horri buruz, haber, noiz da. Izkuntza zaztu gabeak erabiltzea da, pentsatzea, susidio hitza erabiltzea dala beldur garrixak, eta kontrola esina. Edo, entzun nahi dituzun erantzunak lortzeko galderak egitea. Ez zara suizidioaz pentsatzen ari ez da? edo a ber, esan egongo txora... benetan, eh? erantzun ondo nerekin konfiantza osa kasu, eh? Txorakeri batean pentsatzen ari zara? Txorakeri batekin berdozo? Guzi, nola izen dut hitzoiek nizoiek, ezta? Txorakeria edo galdera hauek egiten dituzu bostak ze eh, el... eh, honetan gorpustu el... egin zaete eta ba hartu dozu ez es, kemena que eta soaste galdetzera eta ondo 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 empaiatu dozu dana soaste galdetzera eta esaten du es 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 los galdera y sus galdetzen sa superondo eta ordar askatzen sea eta esatu dozu bua es que rak eske... zuten ere artean Suizidan petate unten hauek, ze hor, da, ez? Tia konturatzen bere gurasoak zenbra fritzen ari da ben, alazi. Tia konturatzen bizita ze polita dan. Dan aukazu, eskura garri, motel. Interneta, muikorra, ze guapua zan? Zuiko ze dozu ze eh? Zeman, neskak eta zeman mutilongo dio zuatzetik, hombre. Pentsa hau. hau oso kerra da. Zeren gazteak esaten du, konfirmatzen da. Hemen, inoek, inoek ez dauka, ez dauka idei bez. Edo behar egizaten dutena, duten bezala, ez dauka ikure, alduek, idu jakuterik ez. Eta gainean, nahi dabe, bere egin burua gukela zaitzea. Azkenian pertsona horrek zer esaten du. Nahi do, konplizitate bat sortzea. Baina modu okerrean, nahi duena da, galdera hauek egingo izkizut esan dozkuela egin behar direlako, baina lortzen duenian ja konfientza hori, justo alderantziz, eta zer egiten du, mito bat, beste mito bat, gainean jarri, suizidio atxarra da, gainean saete konturatzen. Orduan gazteak zer zelten da? Beste bat ez duela ulertzen, nere esperientzia, nere barruko esperientzia, ez ideia eidei eipez. Honekin Onek, ez du konfiatuko. lengo gunean, e, azte lenean irakazle batek esaten zaban. Galderetan, esaten zaban. E, bai, esaten dozue ez, e, olako zerbait esan zaban. E, gazteak e, behar gaituztela, baina beha ez, ez, gaituzten nahi ondoan. Eta gure izan nahi zan Ondoan nahi ez dutena da, lotxa, beldurra, juizioa, hori sentitzea Eta tamalez, Naiz eta pentsatzen dugun, elduak oso residente garela, eta oso pentsatuta garela hori gizurra da. Eta tamales, ba, lotxatzen ditugu. Hau da, modu bat lotxatzeko. Zatik, ez iztosu konektatzen berain sentimentoekin. Eta ez, ez, ez zara lagungarria, kaso horretan. Ze hurrengo batean, ez da torriko zuana. Eta bai, gure lana da beti irekiak egotea naiz eta ez esan ez e naiz eta ez, ez eman, eunda maikaldez. egun da maik Edo hau. Gazte batzuk daude bai oso gorra diela, ez? Eta azten zagaldetzen, galdera guztiak eta zate zuri esango dut ba, baizea. Esaleke, ez? Bueno, horretan, ez personalizatu, defentsa mekanismo bada, da, transferentzia bat egiten nahi da. Eta fokatu zaitxeste prozesuan. Nola? Galdera honekin adibidez. Zer, zerk, egiten dugu gorra zuretzat ez da honek? Zer, zer, zer gorra zuretzat? Eta behar bada, azta iteke hitz egiten bere barra esperientziaz. Eta suizidioa, mai gainean ustea. Baita. Orduan, zer egin behar dugu? Metodo bat jarrituko dugu, laguntzeko gorondatea ondatea eta maitasuna, beti. Nola, ikaslei balio eman behar jau. Balioa. Zer eta bai, e, suizidio jokabidea saltu duten gazten artean, e, dagoen ezagarri nabarmen, nabarmen bat, da balioztatuta sentitzen ez direla. Eta bai, askotan etxean izaten da, askotan gizarte remanetan, eta askotan eskolan. Orduan, beraien keskei balioa eman geho. Bai? Errukia erakutsi. Kompazioa. Beti. Hau erlijioarekin asko lotu zen bere garaian, ez da gizatik, gure espiritualidaden barruan egon berda. Espiritualidadean, eta da, kompazioak izan bergaran launtzeko nahi azaldu, eta itxaropena eman. Zure elkarrizketatik, atetik, ateatzen denean, pertsona horrek sentitu behar du itxaropena. Eta itxaropena ez da mundua salbatzea, edo esatea, zure mina harinduko dut, onela, onela eta onela. Ez ez. Itxaropena da batea bakizu zer? Pertsona entzutea. Eta pertsona entzutea, irekikotasunarekin. Vale? Epaiketarik ez, ez goiaz bilatzera, ez galdera zuzenak eginez. Bai? Orduan, entzut aktiboa, beharretan fokatu, ez ditugu ahalkurik, ez du ahalkurik emango. Ahalkuak utzi, utzi beste batentzeko. Ez dugu aholkurik emango. Entzun godogo. Ez dugu gain laizaituko, hau da. Laizai maiti azta zer gertatzen, ez keskatu, hau aldatuko du. Ez, ez, ez da beharrezkoa. Zer eta hori, suizidio pentsamenduak daudenean onartzen baldin baitugu. bakizu zer, hori oso onuragarria da. Ez onartzea eh, nolabait e, horrek e, hor egon behar direnik, baizik eta esatea, balidatzen dut, zuk momentu honetan suizidio pentsamenduak izatea. Eta orain, lagunduko dizut onela, onela eta onela. Baina gain, gain laiz ez du esertarako balio. Edo beste erabatera pentsatzeko eta sentzitzeko konbentzitzea. Bai ez. Orduan, olako esaldiak eh e, e ditugu. Adibidez, e, hori ez da gia bizitza merezi dozu, edo e, laiz gauzeak ezin dira izan une honetan idutzen zaizkizun bezain txarrak, laster hobetuko hobetu sentituko zara, ze hori normai ez da gertatzen. Orduan, Kale, erudundu, ultimatumak eman. Bai, ultimatumak askotan ematen dugu. Ez baldin bauzu aldatzen jokabidea pa, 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 hau eta hau egingo dugu. Eta ez dago, atzera hueltarik. Hori ez dugu egingo, edo, ika, edo diskutitzea beraiekin. ze askotan? E, suizidio pentsamenduak dituzten gazteekin? Jo, ikusten ditut profesionalak, azten direla, diskutitzen beraiekin nola bukatu lehik ez da baita bat diskutitzen, honen gainean. Edo animatu zizidatzera, eh? Ze bilatzen da horrekin? Gara doja bilatzea, ez baldin badozu, oi, oh, barkatu izango litzatik leko zerra eh? intzak alba, eh, potrak aldin Intzak, bega! Eh? Ze, bilatzen da hori? Bilatzen duguna da, justo kontrako jokabidea egitea. Bueno, ba horrek ez du laguntzen. Eta hemen garrantzitsua. Hau sartu ondo bai buruan. Hau Esatea nola sentitzen dela badakizula. Kusi, kontatuko zu Golden Gate, eh, Golden gaitean, bakizu, suizidio pila bat ematen direla, eta zirela, ez? Eta hor, e, eh, ibiltzen zan, polizia bat pertruiatzen, eta oso famosoa, jute maldin baseatea zare sozialetara, orkituko dozue, internetera, dokumental pila dauzka, eta ba, ez? Eta, bueno, bera kontatzen daun nola, Eh, de pila lagundu zuela, ez? Eh, hor, eh, eh baita, azkenengo urratxo hori egiteko zorian zeudenak, ez? Bueno, ba, ez tabai da luzea izan da gero, eta bar, eta bar, igotzen zirenean, ez da, ja, e, eta e, a, salbu zeudenean, bagaldetzen zion pertsonari. Zer lagundu dozu gehien bat esperientzia honetan? Zer egin dut nik, jakitz, zer egin dut nik zu laguntzeko eta beste erabaki bat hartzeko? eta bi erantzun jaso samaz. Bat? Ba, beira. Lehenengo esango dutzut, ez didazula esan nola sentitzen, badakizula nola sentitzen nahi zen. Ze hori ez da Eta ez dakizu zen bat gauza berdina esan didaten. Haridu da hitu zen. Eta hori izan da, bai. Eta bizitzeko arrazoi batekin lotu duzu lekarrizketa. Ez da bizitza bizitzeko arrazoi bat asmatu dozula, eh, kontuz. Baizik eta arrazoi batekin lotu egin didazula. Zabak ez zer? Suizidio joak abida dukaten pertsonak. Proiektua tituzne. Esperantzak eza, baina proiektua bai. Eta aurrera begirakoak dira, eh? ez biharkoak. Aurrera begirakoak. Eta beraiek daude ambivalentzia batean. Nun, bizitzeko arrazoiak badaude, egon bat, edo, eh? baina ilegiteko arrazoiak, iltzeko arrazoiak badaude ere, bai. Eta orduan, gatazka, batean daude, eta egiten dana da, bizitzeko arrazoiak gero eta gehiago ondoratzen dira eta ilegiteko il, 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 il egiteko arrazoiak gero eta gorago. Orduan, guk ez ditugu kontra, kontra jarriko inoiz. Ez ditu, ez, ez jau esango gazteari, pentsa, bizitza, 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 astu, eriotza, astu, ez ez. Egingo duguna da, errespetatu, balio, balio, nolabit, eh, egingo duguna badio eman bere sentimendu eta emozioek eta pizkanaka pizkanaka egingo dugu konektagarritasunaren bitartez bizitzeko arrazoiak indartzen joango gara. Nola? Jo, daukat pertsona bat ikaste txonetan zinekin partekatu nere gobera. Eta horrek zer ematen dau? Bizitzeko arrazoiak. Pentsa da dago pertsona mundu honetan norbait benetan ulertzen nagoena. Bi ari zen gauza gure baina behar bat zartu behar dugu ideia hau beak gurea. Ez esan nola sentitzen dela badakizura. Zaiztu ingo dugu. Bale, baduzko gu gauza pila bat, esateko aurrekin jarraitu. Bat, metodoa bai, baina beste batzuk, Horrelako sentimenduak izatea mingarria da. Hori, esan di, esan di, esan di, esan Ze, da, empatizatu, eta konektatzen dozu berarekin. Edo, une saia pasatzen ari zara ez da? Ematen da, une saia pasatzen ari zara ez Ulertu nahi dut zergatik uste duzun pertsona ez egokia zarela eta ez duzula bizitzen merezi. Ulertu nahi dut edo zertan lagun zaitzaket. Itekatu gehiago, hitz egin gehiago. Hortaz, empatia, balioztatzea, erreflejua eman. Hortarako, zer egin godu? Ba, no, eh? Zergaiti, zergaitia kanporatuko do. Kusi, suizidio jokabidea azaltzeko pertsona pertsonek saetik esaltzen duten adierazteko faktore pila bat daude. Faktore pila. Baina, oi guztiak batuz gero, ez ez, daukago, ez daukago, nolabait, eh, probak esateko pertsona horrek eh, grabak egingo duen ala ez. Ez daukago evidenziarik. Beraz, hau ez da bakarrik arrisko faktoreak, faktoren batuketa bat egitea. Eta zer gaitiak? Amaika mila. mila. Beraz, pertsu, suizidio pentsamendua daukan pertsona batekin, nahi dozue benetan laguntza pertsona hori? Astu zer gaitiak. Galdetu noiz. Noiz gertatze jatzu hori. Zer behar badak gelan Edo behar komunean. Edo behar badak eskolara etortzen. Kusi kontatuko dut zuet gazte bat e, laguntzen ari nintzen, eta honek esaten zostan eskolarako bidean. E, antxedadea asko igoten zitzaiola, eta suizidio pentsamenduak etortzen zitzaizkiola. Eta gainera bakiru zer, pasatzen zela tenen bide batetik. Eskolarako bidean. Noiz. Eta nola lagundu diesa jokegu pertsona hori? badibidez, ulertzen, ulertzen hortzen, eta plan bat emonez. Eta, dakizu zer egin genuen, bizon artian, esan gure, mira, ezke, ibilbide e, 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 hau, arriskutxo da zuretza. Zer tren, tren hori pasatzen zea, tren bideetatik, orduan, guazen biatzera beste ibilbidea bat, ah, hamar minutu gehiago, xau, tardatuko, berdin, da. Eta, bakizu zer, horrek egin zuen aldatzea, bere, ideazio, ideazio suizida, ah, gutxia gotzea seviti hasta. Me esan nahi idau. Baldin badakigu noiz nun eta nola gertatzen den, dauzko aukera gehiago, gauzak altatzeko. Baina hori guztia ez baldin badakigu, orduan hasiko gara. Zipiko sí. orain ta. Ba, sentoterapia ez da horki ondo. Emene skuada txer a egin aldogun? dogun, a ber badakit, jarriko dut, eh, apuntatuko dut, e, eh, noraia gurasoekin itzegitera, behar bada pisinan apuntatzen baldin bada, igual hori ondo etorriko jako, edo joga egitera, zeatik ez, guazen joga egitera. Eta ez dakiz, idei bez bere esperientziari buruz, orduan, egingo ditugu golan zorizko jokabideak, zorizko errekurtsoak baliabideak, eraman goitugu aurrera. Ez dauka zurik, egingo duguna da galdetu. Zer? Zer egiten duzu horrela sentitzen sarenean? Hau galdetuta badakigu zeintzu diren bere emozioak erregulatzeko mekanismoa. Hori importa zaigu. Segu gara erregul... emozioak erregulatzen exitzailea gara. Ezta? Edo ze gertatu da hiltzean berenzi duzula sentitzeko? Hori da, sasi galdera bat, zegatik, ez, zer gertatu jatzu? Zer. Eta batzutan bai, da, honekin diskutitu do, eta gertatu da beste honekin oso keskatuta nago, sare sozialetan ez daki zer, bai. Edo, desagertzea gustatuko lizaizukela dio zunean, hil nahi duzu, zen nahi duzu? Non sentitzen dituzu? Nun eskola ere moan, komunitatean, eta eskola ere moan beti galdetuko dugu, beti, bai? Eta noiz egunaren zein momentuan. Goizian, lehen gortuan, e... goiz taktualde zibiltzen gazenean, edo jarraian denean, hortu tegixan. Eta zer egiten duzu momentu horretan, lehen aipatu gotena, ez? Nolakoa da zure sufrimendua, nolakoa da zure mina. Beraz, honekin guzti, hau guztiarekin, egingo duguna da, daukago piramide bat, daukago galdera, galdera batzuk, eta galdera eh, beste komplementario batzuk osagarriak, eta horrekin hasi garaia, gero gehiago, suizidu dauzkan pentsamenduak, o pentsamendu suizida dozkan pertsonarekin, hitz egiteko itasunak eskuratzen, bai? Eta ordan zer ingo dugu, laguntza zirkuiteria bat sortu eskola barruan, eta komunitatearekin bat egiten duena. Bukatzeko, eta orain bai, eh? Orain bai. Gogoratu, gure mantra bak usu da, eta da, mantra. elkarrizketa txikiek bizitzak salbatzen dituzte. Eta hau zabat esan behar dutzuet, Eta zuen rola bakarrik irakasle, irakasleak zaetelako. Komunitatean bizi zaetelako. Eta bihar, hemen digateatzen zaete, eta kalean, ikusten duzue baten bat, alarma sinaleak ero jonek azalduko ditunak, dituela, gure erantzukizun etikoa da ura laguntzea. Galdera hauek eginez. Lengo unian hinduian, korrikan, Eta gizon batek deitu nindu nere izenarekin. Hale, zoan bere honetik ateata. Neharrez, Ez nuen ezagutzen. Baina ikusi nenduen telebiztan. Eta San zostan, oso gaizki nao, oso gaizki nao. Berarekin ezein nintzen, Galdetu nion ze pasatzen zitzaion eta bar, galderak egin izkion. Lagundu nion etxera eta gero laguntzaren bila junginan. Zuek petzatzen da zuen, momentu horretan zin zala jode, korrika noia, ez eh, eh, naiz, e, eh, juzo, lanetik atera naiz. Ez ez, es, ikuspegi komunitarioa eta emango da gure ingurune osoan. Eta hau da horrela, esan edot, Behin, hemen ateratzen zaretela, Matrix bezala. Pas, pilula hartu duzuena da, ja, ez zarete berdinak izango. Eta berri doa inot, ez da irakasleak zaretelako. Dauko gulako, erantzukizun komunitario bat. Hamitzeko, gazte batek esaten zuena. Suizidio azpentzatzen ari nahi zen, galdetzen zunean, nahi du, nire pentsamenduak, asola zaizkizu da, eta nire osasunaz alduratzen zarela, mi azkar. Bueno, jarraituko dugu, John Garcia Ormaza, etorriko jaku barriro, jokabide suizidaren inguruen eh, alarma zeinalen inguruan hitze egiten. Hori da, nik uste dot, eh, dugun tokize kontuan izan da, dugun beatokize kontuen izan da, egin aldugun geuse importanten eta diko bat. Eh? Begiratu, begira dia dialektik hortatik, ez estatikoa, begira dialektik hortatik, nola reazionatzen duten, gure ikasleak, zenolako hizkuntza erakusten duten, zenlako adierazkortasuna agertzen duten, e, klabea izango da. Funtsesko izango da horretan begira da fin hori izatie. Lehen bezan dut, baina berriro eta bihar bezango dut, eh? Lortzen badugu, lortuko bagen nu hemen gauzen guztizok. Bizer, ordu bizetan, hemen dikurtetzian, begira da berri horregaz joatie. Eta, lehen alesek esan deuen moduen, eman da zabalzazu, aginduari ekitie hau da. Ikezitako honi gure aldamenekoari, albokoari, bikotekideari, lagunari, kuadrilan gure eremu arruntean, hemen ikasten ari garena zabaltzeko, edatzeko, autu horri ekingo baguntzan gizakiak garen enean. Kriston lana egiten gaudenaren seinal izango litzateke. Komunitarioa da. Eta gutariko edonork lagundu aldu. Eta baten batek esan aldeu. Lagundu eta nor nas ba laguntzeko. Bueno, ba laguntzeko prestutasun hori, autoetiko hori egiten dugunean bertan momentu horretan ja silegitzen gara laguntzeko pertsona bezala autu bat da. Egiteko bat da. Konpazio errukia agertu damen bain, bain baino gehizagotan, empatiatik aratago doan alderdi bat da. Empatia da gehi bat ulertzea. Zartzea, bai, bai, konpazio errukia da, sugaz nau. Alboan nau. Horrek berorrek, izu arrizko eragina duko, eta izugarrizko satisfazioaren bidean urratzak egiteko bitarteko hondia da, benetan. Ba, hori bintzen lortzen badugu, eh? hemen gago esan pertsona inguru gutariko bakotxak beste bi kutsatzen baditu honen inguruan, pentsa efekto kutsagarria izan aldugun. Onerako. Bale? Bueno, Jon Garzia kasoen, da ia zelan duan azken txampatxo Bueno, eh, eskerrik asko hor jasarrita mantentzea batik. Eh, guazen lehenengo eguna bukatzen, jokabide, jokabide suiziaren alarma seinalekin edo seinaleen inguruan gehiago ikasiz. Eh, neri askotan egin didate galdera berdina. E, beti aldago alarma señalerik Ume gazte edo heldu batek suizidio arriskua dakonian ba aldago beti alarma señalerik Hemen ez naiz atrebitzen baieskoa emoten. Ez naiz atrebitzen beti esaten. Lehen esan dot, akordatu, jokabide suizirak ez dira inoiz arrazoi bakar baten ondorio. Inoiz. Eh? Hor, kategorikoa izan daiteke. Amen, ez naiz atrebitzen beti esaten, baino askotan bai. Askotan alarma sinaleak badaude eta zoritzarrez ez ditugu aurre ikusten. E, behin baino gehiagotan etorri zaizkit zoritzarrez, gurasoak esaten, jo, eske nere seme alabaren suizidaren inguruan gehiago jakin nahiko genuke, ezpaike nuen inungo alarma seinalerik aurre ikusi. Tanigaldera horien zuten dudan bakoitzean zera pentsatzen dut. Agertuko dira. Agertuko dira. Eta agertu egiten dira. Agertu egiten dira gazte persona horrek erabiltzen zituen testu ingurutan. Eta gaur egun asko, asko, asko erabiltzen dan komunikazio bidia zin da, soziala. Eta askotan, zare sozialetan, geratu egiten dira urratx hoiek, arrisku seinale hoiek, pauso hoiek. Zio por la playa, mis huellas quedan en la arena. Si ando en el barro quedan en el bar. Ahí, porque me decía, me suele recordar mucho a Aitor y se lo agradezco. Las nuevas tecnologías y las redes sociales vinieron hace mucho tiempo y vinieron para quedarse y tenemos que aceptarlo y tenemos que convivir con ellas y tenemos que aprovecharnos de ellas también. Pero tenemos que conocer los riesgos implícitos asociados que tienen las redes sociales. El, yo siempre suelo decir a las madres y a los padres lo mismo. Mi mensaje suele ser, las redes sociales no son el demonio, no hagamos esa asociación. O sea, no, no, no es... ¡Oh, el demonio! No. Pero las redes sociales son muy eficaces consiguiendo aquello que quieren. Y lo que quieren es conseguir atención, generar un uso. Que resiente, de ahí que sea muy fácil abusar de las redes sociales. Y bueno, os voy a decir que igual se excede un poco al ámbito educativo, pero se acaba de. La Asociación Americana de Psiquiatría, la semana pasada acaba de, acaba de recordar, porque era algo que ya intuíamos, pero acaba de decir, tenemos evidencias enormes, irrefutables de que la mayor parte del riesgo de las redes sociales con la gente joven viene de que de una manera no buscada, indirecta, universal, aunque yo no lo pretenda, me estoy comparando con el resto de las personas. Las redes sociales nos están comparando con las personas. Nos están comparando, aunque no lo, no lo queramos, porque estamos compartiendo y cuando compartimos nos situamos, nos retratamos. Y hay como yo no sepa gestionar eso bien. Acaba de dar ese aviso a la Asociación Americana de Psiquiatría. Durante el confinamiento eh, hubo una sobreutilización, iba a decir brutal, brutal es una palabra que no me gusta, el brutalismo es algo a... Pero hubo un, hubo un empleo masivo de las redes sociales entre nosotras y nosotros. En, en el Estado se midió el tiempo que dedicamos en cada hogar, en cada casa, a utilizar las redes, sociales, las pantallas. El estudio es tiempo de pantallas por habitante. Y se sumaba el tiempo de televisión, el tiempo de ocio, el tiempo de redes sociales y el tiempo también de teletrabajo, porque había gente que hicisteis trabajo. Yo tuve que hacer teletrabajo en la universidad y trabajo presencial en, en clínica. ¿Sabéis por habitante en cuánto se estima el tiempo que dedicamos a pantallas durante el confinamiento? Y digo, y antes, permitidme que os diga, ¿eh? Porque, que probablemente, afortunadamente, afortunadamente, yo creo que jamás vamos a estar encerrados en casa otra vez. O va a ser muy difícil que eso ocurra. Pero esos tres meses, estuvimos en casa encerradas y encerrados con las personas que a priori deben ser más significativas para nosotras y nosotros. Y antes de que os pregunte cuánto tiempo creéis que dedicamos a las pantallas, os diré que yo personalmente y la gente que me rodea, porque pregunto mucho, también me reafirman la idea de que cuando en mi casa, bajo el techo de mi casa, de mi familia, de mi hogar, estamos más de una persona con el teléfono, la comunicación o la calidez... O la calidad de esa comunicación baja mucho, no existe ¿a que sí. Bueno, pues ¿sabéis cuánto tiempo dedicamos durante esos meses al uso de pantallas? Más de 12 horas al día. Más de 12 horas al día. Dormimos 7-8 horas entre lo que usamos el cuarto de baño, nos duchamos, comemos. 12 horas al día de media. ¿eh? Hubo familias que dedicaron mucho tiempo a hablar, a jugar, a escucharse. A pelearse de manera educada. Pelearse en el buen sentido de la palabra, ¿eh? Pero de media empleamos doce horas entre televisión, ordenador, redes sociales. Y eso tiene dos consecuencias, que ya os voy a adelantar, porque vamos a hablar de alarmas de señal y con una, ¿eh? una hay una alarma de señal que ya os introduzco que es que aparentemente es algo que no esperara, esperábamos escuchar, que es la, cali la calidad del sueño. La calidad del sueño es una variable clave en lo que a riesgo de conducta suicida se refiere. Luego voy a, voy a ir a eso. Pero, pero se abusa mucho de las redes sociales y quitan tiempo para dormir. Y también quitan tiempo para poner en práctica, para entrenar, para reforzar. Las antiguas radios, las analógicas, las que sintonizan bien, las que son más eficaces en dar valor a esas emociones más complicadas. Decíales, yo no sé qué te pasa, no te voy a preguntar por qué, pero ¿estás sufriendo? ¿Quieres hablar? Las redes sociales, quedaos con la idea de que de una manera muy resumida son malas, ineficaces, validando ese sufrimiento y generando ese espacio de escucha. Vale. <coughs> hoy me, me va ba aguantar la voz. Lo siento. Ser ah. da alarma señale bat. Bere alako jokabide suizida baten arriskua aurrematen duen portaera. Adibidez, suizidioaren inguruan hitz egitea, suizidio planak egitea, metodo bat izatea eta hori konpartitzea, suizidio metodoak bihatzea, Arguita ¿eh? o sea, todos, que lo decía Alex, en esa secuencia de seis preguntas empezamos por las ideas pasivas de muerte, ¿has deseado alguna vez acostarte y no levantarte? O sea, has deseado estar muerto, muerta. Vamos al suicidio. Y la tercera pregunta es, ¿has pensado cómo lo harías? ¿Has pensado en un método? ¿Tienes un plan? Evidentemente, la respuesta afirmativa dispara el riesgo, incrementa mucho el riesgo. <coughs> Aquí la clave es que recordemos que las señales de alarma no suelen ser o no siempre son explícitas, directas, así de claras. No porque no estén o porque esos pensamientos no existan, porque con esos pensamientos no conectamos, porque no hablamos, no preguntamos. Afortunadamente, afortunadamente... Las personas que transitan desde la ideación suicida en ese continuum hacia la tentativa de suicidio y pasan por las comunicaciones de suicidio emiten señales de alarma en ese andar, en ese caminar, en ese andar y caminar dinámico, clave importante, dinámico, ¿eh? porque es una tendencia, decíamos, yo era badajo, era badá, aurrela guinda de arizkua, baño hastera eta ibilbide horren norantza ezagutzeko arriskua behin baino gehiagotan aztertu behar da, behin baino gehiagotan galdetu behar diogu personari. Tenemos que preguntarle de manera frecuente como está y tenemos que estar atentas y atentos a las señales de alarma que se emiten más allá de las amenazas explícitas. Veremos que las distinguimos o las ordenamos en tres grupos: alarmas, señales de alarma psicológicas, muy importantes muy importantes. El dolor mental, la intensidad del dolor mental. Oye, yo no. ¿Y ¿Cómo es tu dolor mental? ¿Cómo? Categorizas, cómo describes, qué intensidad tiene tu dolor mental. Yo que soy de CB, ¿no? Del 1 al 10, ¿no? Pues hoy, hoy es de un 4, de un 5. Ojo, pues no puedo más, es como de un 9. Y tu nivel de desesperanza baja, de un 2, es altísima, un 8. Y, y tu hostilidad hacia ti mismo. Qué? Veremos, veremos qué señales de alarma psicológica se suelen emitir. Hay también señales de alarma en lo que a mi conducta se refiere. Estoy bebiendo más, estoy fumando más, estoy más agresivo, necesito golpear, necesito gritar, necesito salir, escapar. Señales de alarma físicas, insomnio, duermo fatal, no descanso, tengo muchísima inquietud motora, malestar, inquietud, eh, dolor. ¿Qué es y el tercer grupo, Iruga Rentaldea da. Conecta garritas un falta o conecta garritas un esa. Decía Aitor al inicio de este curso eh, que vamos a hablar unas 80 veces, ha dicho, de conectividad. No sé si 80, pero 70 y muchas. Conectividad. Que, eh, fijaos, ha dicho algo. Que, eh, algo de lo que ha dicho Aitor me ha recordado o me ha hecho, me ha conectado conectado con algo que yo suelo explicar también a, en consulta a las familias de las personas que tienen conductas suicidas. Cuando tengo que describir qué importante es el sentimiento de pertenencia. Todas las personas, todos los seres humanos necesitamos sentir que somos importantes, que hay un sentimiento de pertenencia para con las personas significativas. Seres queridos, familia, compañeros de clase, compañeros de trabajo, compañeros de tareas, aficiones, equipos, mi barrio, mi comunidad. El sentimiento de pertenencia, yo, ¿cómo lo suelo decir que de una manera para que la gente lo entienda? Que sumas, que, eres, que más allá de las diferencias, de las discusiones, de los problemas habituales, eres significativo también para ellas. Nutres, alimentas, sumas. Sabemos que el deseo suicida. El deseo suicida más grande viene o deriva de la pérdida de ese sentimiento de pertenencia. Ahora yo os pido que imaginéis a ese chico, a esa chica, que está diciendo es que es imposible que me comprendan, nunca me van a entender, me ven me ven eso como, como, como un mero acto manipulativo, me ven como un problema. Se va perdiendo ese sentimiento de pertenencia, y todavía lo que es más peligroso, se va generando un sentimiento de ser un problema, una carga para esas personas, esos grupos significativos. Y entonces el dolor mental, el dolor mental, el dolor mental, independientemente de la intensidad, porque no conocemos las habilidades y las estrategias personales que tiene esa ciudadana, ese ciudadano para gestionarlo, puede más que la conectividad, que el sentimiento de pertenencia y puede aparecer la posibilidad de que... Vivir no tenga sentido, tenga poco sentido o que quizás sea mejor morir, o sea, se puede empezar a considerar la posibilidad del suicidio. ¿Auler ¿Au, tu einda? Bai. Eh Argi dago ikastetzaetako profesionalak anistasun handiko ikaslekin bizizaretela. Eta persona horiek edo pertsona hoien bizipenak eta jokabideak ezberdinak dira, eta pertsona hoiek jokabide eta bizipen hoiek adierazteko, konpartitzeko dituzten moduak ere bai anitz dira, asko dira. Osea, eh, pero lo hacéis muy bien, porque percibís. Antes hablaba con, con alguna compañera vuestra, y me decía, jo, sobre todo, a las edades más precoces que bien, o sea, se detecta muy bien, se vislumbra muy bien, se percibimos muy bien Vale, Guasenorain, Guasenorain, leen Sandako suicidio, yo de en alarma señale ¿vale? Os decía, es muy evidente si hay una amenaza. Es decir, uh, Alex, me voy a matar. Él, él decía que el otro día, jaos, qué nivel de compasión se paró a escuchar a una persona en la que creyó leer. Sufrimiento, ¿no? Estoy muy mal, estoy muy mal, Alex, estoy muy mal, estoy muy mal. Yo a mis compañeros de hospital les suelo decir, imaginaos, esto es una imaginación, pero imaginaos que estoy en los vestuarios y veo a un compañero golpeando la taquilla, ¡pam! no puedo más, no puedo más, no puedo más, más no puedo más. No le conozco porque somos muchísimos, somos miles de trabajadoras y trabajadores. Pero, pero no puede más. Puedo hacer como hacen muchos compañeros y compañeras. ¿eh? No voy a entrar a... O puedo acercarme con prudencia y decir, ¿quieres hablar? ¿Quieres hablar? Hay un ahora mismo uno, en, en muchísimos campos universitarios norteamericanos una, una fundación, que es una fundación que crearon los padres, la madre y el padre de un chico, de un adolescente que murió por suicidio. Se llama Jet Foundation. Está lanzando una campaña que se dice Wanna Talk? ¿Quieres hablar? En ese caso, imaginaos que me, que, que me... Solamente que me mire ya os digo que es bueno. Solamente que me mire ya... Es bueno, ¿eh? Es bueno. Luego, luego vais a entender más esto. porque eh, Imaginaos que me dice, no puedo más, me quiero morir, me quiero morir. Empecemos a sentir que es importante, ¿no? Ese, que, se, que, que esa persona tiene un alto nivel, una alta intensidad de sufrimiento y, que, y podemos llegar a pensar, incluso conectar con que esa persona puede tener un riesgo suicida, habría que preguntarle, desde luego. <coughs> Deciros que únicamente por haber planteado esas preguntas sabemos que el riesgo suicida que tuviese bajado ya en parte. Porque lo más probable es que esa persona nunca hubiera escuchado esas preguntas. Mm. Tienen un altísimo nivel de riesgo las manifestaciones explícitas de me quiero morir, me voy a suicidar sobre todo cuando digo tengo un plan cuando explícito que lo he buscado que tengo un método, que lo he preparado que tengo, decía Alex la intención de llevarlo a cabo si alguien nos dice que tiene la intención de llevar a cabo un plan un método suicidio, eso es una emergencia esa persona necesita ayuda profesional urgente pero también es una alarma la amenaza de suicidio suicidio me ha es, un... es una señal de alarma no es una llamada de atención siempre que a partir de hoy me gustaría que siempre que escuchéis el término llamada de atención conectéis con que involuntariamente sin desearlo sin quererlo sin buscarlo Podemos estar reforzando el sentimiento de no pertenencia de esa persona. Porque podemos estar reforzando la idea de que no le entendemos, de que no se le entiende, de que se le ve como un problema, como una carga, que se sienta enjuiciada, enjuiciada. Verás, es ñois, guchietzi, suicidio aribrusco, edosein meachu. ñois, me sedes, yo a veces he hecho autopsias no autopsias psicológicas de casos de suicidio. Lo normal lo normal en todas las autopsias que yo he hecho han aparecido muchas señales de alarma en todas. En todas. Algunas evidentes en forma verbal de comunicación dirigida en casi todas amenazas explícitas en las redes sociales, en todas señales de alarma psicológicas que veremos y en muchas señales de alarma también conductuales. Eh, es muy, cuando hacemos un, un, un detalle más, que yo creo que es como un conocimiento que puedo compartir con vosotras y que yo creo que puede tener sentido eh, cuando hacemos autopsias psicológicas lo que solemos entender comprender y esa comprensión la mayor parte de las veces es terapéutica también para los supervivientes para las personas allegadas que quedan tras la pérdida del ser querido por suicidio es que esa persona sufría mucho tenía Muchos motivos, o tenía motivos importantes para sufrir. Y llegamos casi siempre a comprender que esa persona, aunque estuviese rodeada de familia, de amigos, de compañeros, había ido perdiendo el sentimiento de pertenencia y casi siempre había generado el sentimiento de ser una carga para esas personas importantes. Fijaos si esto es importante. Vale, ahora eh, alarma señal ac veré visico importancia, garantía de acote, veré psiqui, veré personas algarrietan. Claro, imaginaos que yo detecto una señal de alarma en un niño, un adolescente, una persona anciana, en una persona con un problema de salud mental. Nosotros hemos dicho, de que antes hablábamos, ¿acordáis? Prevención universal. Prevención específica y prevención dirigida, es ¿eh? universal específico a así, a las personas ya con un riesgo reconocido. Nosotras trabajamos con un colectivo vulnerable. Me diréis vulnerable a los niños y adolescentes, pero vulnerable porque todavía la mayoría están en la mayoría o todas y todos están en periodo de aprender, de adquirir habilidades, estrategias, de afrontamiento. De adquirir estrategias personales para manejar bien el dolor mental. Porque algunos y algunas tienen más dificultades para pedir ayuda, para conectarse bien. Son vulnerables. Y vulnerables también porque son muy sensibles a mensajes que justifiquen la conducta suicida. Y eso les puede hacer pensar que el suicidio es una opción. Ah, oh, hoy tengo que gubiar. Vale. Entonces. <coughs> ¿Cuándo son especialmente importantes las señales de alarma y cuándo exigen una respuesta sensible y calculada? Aurético suicidio sayoak eta autolesio es suicida quizá perchonetan? Yo siempre digo, la manera, yo cuando digo la palabra examen ponéis, prestáis atención, entonces digo, si en un examen, si en una OPE os preguntasen cuál es el predictor más importante de una futura Tentativa de suicidio, había que contestar el haber tenido un intento previo de suicidio. Sí, así. Sería el predictor más importante, pero antes os he dicho que, por desgracia, en nuestro entorno, la mayoría de las personas que mueren murieron en la primera tentativa que se les conoció. Ay, acuérdate, sale, te da tu Ay. Por tanto, si queremos saber si las personas han tenido tentativas, habrá que preguntar. ¿no? ¿Y qué pasa? Que yo le pregunto a él y me dice que sí y me pongo como un flan. Sé que, eh, porque me acuerdo de Alex, que es un muy buen comunicador, sé que no tengo que juzgar, sé que no tengo que, sé que tengo que, eh, pero estoy así. ¿Y qué estoy transmitiendo? ¿Qué estoy transmitiéndole? Sí. Le estoy dando motivos para sentirse culpable, para sentir vergüenza, para sentirse juzgado. Entonces es muy importante, es que cuando vayáis a hacer esas preguntas, autoescan: ¿Cómo estoy? Estoy preparada, estoy preparado. Voy a ser capaz de no transmitir angustia, inquietud. Voy a ser capaz de contener mi respuesta físicamente también, comunicación no verbal. Yo doy una asignatura en tercero de medicina que se llama comunicación y a mí me encanta. Y les suelo decir que el 70% te las juegas en la comunicación no verbal. Vale. Autolesiones no suicidas. Antes decía que sí, ¿eh? afortunadamente el 80% de chicas y chicos adolescentes que alguna vez han recurrido a una autolesión van a dejar de hacerlo, van a extinguir esa conducta. Sobre todo porque van a tener más habilidades, más estrategias, más maduras, que van a estar bien conectados, porque van a saber pedir ayuda. Pero hay un 20%, hay un 20% que salta a las conductas suicidas. Eh, si tenemos detectado o detectada a un alumno o una alumna con historia de autolesiones, esa persona es terriblemente vulnerable, muy vulnerable. En esa persona tenemos que preguntar frecuentemente a ver si tiene pensamientos suicidas. Porque os decía antes, si un chico o una chica con historia de autolesiones reconoce pensamientos suicidas, en el 20% de las ocasiones va a hacer una tentativa en pocos días o semanas. Nasmendu eh, mentalak. A mí, más que hablar de trastornos mentales, me suele gustar hablar de problemas de salud mental. El colectivo de las personas con problemas de salud mental tiene un riesgo mucho más alto de conductas suicidas. En frecuencia, ¿cuál es el diagnóstico más asociado en la población general? La depresión mayor. Pero no porque sea el diagnóstico que tiene más riesgo de suicidio, que no lo es, ¿eh? sino porque la depresión es muy frecuente. De las personas que estamos aquí adultas, una de cada cuatro tendremos algún episodio de depresivo o hemos tenido ya un episodio de depresivo en nuestras vidas. Por tanto, cuando cojo las personas que mueren por suicidio y miro sus diagnósticos, el que más habitualmente sale o se detecta es la depresión. ¿Vale? ¿Esto, pero no, es el que tiene más riesgo de morir por suicidio. Si aquí os dividiese en grupos uniformes, con las mismas personas, con el mismo número de personas, cada uno con una etiqueta diagnóstica y os siguiera evolutivamente durante toda la vida, habría uno que se. o que muere por suicidio en una frecuencia mucho más elevada. La anorexia nerviosa. Y no lo digo porque o sea, y lo digo sabiendas de decirlo, ¿eh? Porque los diagnósticos de anorexia nerviosa se han incrementado mucho desde la pandemia. Se han incrementado mucho. ¿Por qué? Porque nos estamos comparando y porque damos muchísima importancia a las pantallas y a la imagen. Y lo digo también porque para mí, decir, que para mí, como psiquiatra, la esencia de la anorexia nerviosa es la percepción delirante de mi propia imagen, de mi propio cuerpo. Que genera una agresividad, una hostilidad hacia mí, hacia mi persona. Y porque cuando veamos las señales de alarma psicológicas veremos que la hostilidad hacia una misma, hacia uno mismo, es una grave señal de alarma con toda ¡Marca tu cura. Sí. Sí. Con todo, sí. en niños y adolescentes, los tres problemas de salud mental más vinculados o más frecuentemente diagnosticados o asociados a la conducta suicida son tres. Los trastornos depresivos, los trastornos de conducta, poco frecuentes, ¿eh? Y los trastornos por uso de sustancias. Y ahí permitidme que salga mi, mi preocupación como profesional de la salud mental. Estamos normalizando el consumo de uso de sustancias. Estamos normalizando el consumo de uso de sustancias. Y sabemos. O sea, que es cuando digo sabemos, pero yo no lo sé porque yo haya llegado a esa conclusión, yo puedo constatarlo en base a mi experiencia clínica, pero hay evidencias de que la mitad, el 50% de los trastornos mentales graves, y me estoy refiriendo a los trastornos psicóticos de adultos jóvenes, que son para toda la vida, se hubieran evitado en ausencia de consumo de sustancias tóxicas en la infancia y adolescencia. Vale. Los tóxicos, además, en la conducta suicida tienen un papel que es crítico muchas veces. Cuando hacemos autopsias, en los casos de muerte por suicidio siempre se hace una autopsia forense. Eh, y en esas autopsias forenses, los médicos legales y forenses siempre piden tóxicos, presencia de tóxicos. En el caso de los hombres muchas veces hay alcohol. En el caso de jóvenes muchas veces hay drogas. En el caso de mujeres muchas veces hay tranquilizantes. Porque, y es muy importante que entendamos el efecto que tiene la sustancia en la crisis suicida. Decía antes, Alex, que la persona que toma la determinación está en un estado de ambivalencia. Esa ambivalencia yo la suelo entender como todos tenemos un freno, todo ser humano, como todo ser vivo, tiene un freno a morir. Y tenemos un freno a la autoaniquilación, un freno, un miedo a morir. Ese, miedo, ese freno se levanta mucho más fácil en presencia de alcohol, en presencia de cannabis, en presencia de tranquilizantes. Es verdad que cuando preguntamos a una persona que ha hecho una intoxicación por pastillas, a ver si lo hizo con intención de morir, es verdad que muchas veces nos dice que no. No, no quería morir, quería descansar. Y no nos está engañando. Pero acordaos lo que os decía al principio: esa persona sí tenía motivos para morir. Y lo que suele ocurrir es que tome, me tomo dos pastillas o me tomo tres y el freno deja de estar anclado. Y a su vez voy pasando de visión panorámica a objetivo, teleobjetivo, teleobjetivo. Cada vez puedo pensar menos libremente, menos libremente. Decía Alex: ese mito de que el suicidio es libre. Menos libremente, menos libremente, menos libremente. Y me da menos miedo tomarme la tercera y la cuarta y la quinta. Y además empiezo a sentir que igual el alivio viene por aquí. Y sabemos, y sabemos que muchos suicidios no habrían ocurrido en ausencia de alcohol, de tranquilizantes ni de drogas. O sea, si consiguiéramos reducir el consumo de esas sustancias como población general las cifras de suicidio descenderían muchísimo. No mucho, sino muchísimo. Vale. Familiar, te cuedo la gumba, te cojo, cabida de suicidar en el el gote, al efecto contagio. Y aquí, permitidme algo muy sencillo. Si yo soy no me ha tocado y pido que no me toque, pero me puede tocar. ¿eh? Soy superviviente, decía ayer, soy super superviviente. Pero no me ha tocado, afortunadamente, perder a ningún alumno o alumna que yo sepa por suicidio. Pero me puede tocar, que estamos expuestos y expuestas. Igual a, alguna, a alguno de los que estáis aquí sí os ha tocado. Eh, mañana me dedicaré muy específicamente a esto, a cómo hacemos esa posvención, ¿eh? que decía Aitor al inicio en la inauguración de, de la jornada. Que es también un acto de prevención. Pero ahora, aquí en un minuto, si yo soy ese profesor y tengo que cogeros el día después de la pérdida de una compañera, de un compañero con esa mesa vacía, con esa silla vacía, tengo dos posibilidades. Una posibilidad a evitar es la de justificar el suicidio de esa persona. Porque esa persona sufría y todos entendemos cómo sufría. Y comprendemos que no podía seguir sufriendo más y acabó quitándose la vida. O sea, genero el mensaje de que entendemos esa decisión. Estoy justificando la conducta suicida en base al sufrimiento de esa persona. Ahora bien, ¿cómo está impactando eso en vuestras mentes? Porque habrá personas también que de manera muy íntima, muy privada, estéis sufriendo de una manera parecida. No hayáis compartido nunca con nadie. Hayáis sentido alguna vez que, que solo sois llamadas de atención. Y entonces pensáis, ay, mira, mira tú, este aquí, ¿no? Que se acuerdan de él, de ella. Este aquí que Que sí, que ahora estoy viendo que sí comprenden su sufrimiento. Y eso puede alentar. Puede incrementar la probabilidad de que esa persona ejecute una conducta sucia. hulerto y Tenda? Ay. Está con Certain Mederatsi, saraien Viar. Saraíen, Notistiaori, Rakurisuten, Umiak Besala. Pero... Tengo otra opción. Lo veremos mañana detenidamente. ¿eh? No quiero hacer spoiler. ¿Eh? Eh, puedo deciros, es una tragedia, es una pérdida irreparable. Siempre va a estar con nosotras, con nosotros. Pero ¿sabéis qué? El suicidio no es una opción, nunca es una opción. Porque somos una comunidad. Nos pertenecemos, nos debemos las unas a los otros. Tenemos la obligación de escucharnos, de estar atentos ante el sufrimiento de las personas que estáis al lado. Aunque no seáis del mismo grupo, nos tenemos que escuchar. Tenemos que ser capaces de sintonizar. Cuando haya una persona a partir de ahora que está sufriendo, le vamos a preguntar. Porque siempre hay recursos para disminuir el riesgo y para evitar el suicidio. Así que cuando salgamos por esa puerta, vamos a salir reforzadas y reforzadas. aurrera ekingo dugu. Beste rofil oso zaurgarriak, ba bueno, bulinaren edo beste jasarpen baten biktima izana. Pero no penséis que solo las personas vulnerables tienen riesgo de pensamientos y conductas suicidas. Porque por eso fallamos tanto. Porque pensamos Pensamos que las personas que piensan en el suicidio van con una etiqueta de suicida. Pensamos que tienen que llegar a la consulta así. Pensamos que nos tienen que decir siempre que tienen intención suicida o intencionalidad suicida. Y lo que pasa es que la mayoría de las personas que mueren por suicidio llevan mucho tiempo sufriendo mucho, llevan mucho tiempo sintiendo cierto desapego, desconexión, y siguen haciendo su vida normal hasta que un día... en esos 60 minutos, shush, de repente se precipita la crisis suicida. Vale. Usiko ditugu beraz alarma señale psikologikoak, alarma señale fisikoak eta jokabidezko alarma señaleak eta hirugarrenez konektigo konektigarritasun falta hori. Fijaos si sabemos mucho, que sabemos de la valoración adecuada de estas señales de alarma psicológica. Son buenos indicadores de cómo progresa o cómo retrocede el riesgo suicida. Oye, John, ¿qué tal o saber que estás poniendo en práctica esas habilidades personales que tú tienes para manejar el sufrimiento? Esas técnicas de mindfulness que hemos desarrollado en, en clase con Visicasi... ¿Te funciona? Sí, pues mira, jo, yo diría que mi dolor mental ya no es de un 8, o sea, es de un 4. Buena señal. Desesperanza, la desesperanza entendida como la constatación personal de esa chica, de ese chico, de que haga lo que haga, de que tome el tratamiento que tome, de que nada va a cambiar, de que su sufrimiento no va a desaparecer. Eso sobre todo lo provoca o es lo que provoca la depresión. La, la depresión inocula mucha desesperanza. Y esto sabemos, y se excede al ámbito educativo, pero yo creo que tiene que ser cultura general, sabemos que eso sobre todo es muy importante en la gente mayor, en las personas de más de 65 años. Fijaos, hay evidencias con dos metaanálisis con 313.000 pacientes con tratamiento antidepresivo, 300.000 pacientes, que demuestran que si por esas tres puertas entrasen tres personas de menos de 25 años, de 25 a 65 y de más de 65 vestidas, igual debajo de vestidas de fantasma, disfrazadas. Y yo no sé quién es quién, y a las tres les doy un antidepresivo. Sí o sí, a nivel poblacional, disminuiría el riesgo de suicidio en una, en la persona mayor de 65 años. Porque en esas personas diagnosticamos muy poco, mucho menos, de lo que debiéramos episodios depresivos. Eh, percepción de ser una carga. Percepción de ser una carga. Gañera coenzat, veresiki familia tarde coenzat, laguna enchat de dobicote, equidad enchat, cargabat y sa tearen percepción. Es que ya no sumo. Ya no sumo. O sea, me he convertido en un problema. Cuando, o sea, yo, yo muchas veces he leído testimonios que vienen a decir, sé que os voy a hacer mucho daño. Pero estaréis mejor sin mí. Eso es la constatación del sentimiento de ser una carga. Eso nos compete a todas las personas, como decían Alex y Aitor. Esto tiene que ser un sentimiento comunitario, una cultura de pertenencia, de escucha. O sea, cuando yo como padre me enfado con mis hijos, no puedo generar un sentimiento de que soy una carga. Yo como compañero en mi servicio, cuando discuto con mi jefe o con mis compañeras compañeros, no debo generarles un sentimiento de que son una carga. norberarekiko e la hostilidad hacia uno mismo, hacia una misma. Esto es muy desagradable, terriblemente desagradable, y, y enlaza directamente con la necesidad que tenemos las personas de ser autocompasivas. Auto. Eh, suelo decir también que si tuviéramos, si algún día se rease un sistema que se puede meter en la mente de las personas y escuchar los pensamientos y se metiese en la mente de muchas personas durante ese momento de ambivalencia, de crisis suicida, el pensamiento más habitual, el pensamiento más habitual que que intenta llevar la balanza hacia una decisión fatal, catastrófica, es el de eres un problema, mejor no existes, desaparece ya, eh, eres una mierda, una hostilidad lleváis. Por eso son tan importantes las habilidades que incrementan la autoestima y la autocompasión y las trabajáis. Y tenéis materiales para trabajarlos. Vale, harina Alarma señale físico. Lo harina sal durac. Beresiki lo es Lo es insomnio. Y el insomnio del que tenemos muchas evidencias los clínicos de que las personas que mueren por suicidio venían durmiendo muy mal durante muchos días. Es más, una de las medidas más eficaces que un clínico puede procurar a una persona que sobrevive a una tentativa de suicidio es asegurarle un buen descanso nocturno. Demostrado. O sea, si tuviéramos un termómetro de riesgo suicida, bajaría la temperatura durmiendo bien. Y esto yo lo entendí porque yo duermo regular. Y cuando estoy muy tensionado, cuando estoy muy inquieto, cuando Nabil Oso gurú estresante batían, ¿qué tal? Me meto en la cama y digo, por favor, por favor, duérmete. Duérmete, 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 por favor, duérmete, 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 duérmete. Es lo más parecido que imagino a esa búsqueda de alivio de esa persona que me decía que se tomó las pastillas una y otra y otra porque necesitaba alivio. Bueno y acordaos lo que hemos dicho de las redes sociales. Si me meto en la habitación, vale. comiña, saldura de dos cortas una tensión muscular ranequea. Sabemos que la inquietud motora es inquietud psicomotora. Mi inquietud motriz es psicomotriz. eh, real lekuzkan poko dagoen etzaitasuna, eta bereziki, niretzako oso, oso importantia dana, droga eta alkolaren konsumo hori. Jo no sé que tiene que pasar para que eh, para que cada vez que detectemos un uso abusivo de una sustancia recordemos, conectemos con el riesgo que eso lleva implícito. Lo habitual es que entre hombres, cuando murió por suicidio es que hubiera alcohol, aunque esa persona no fuese bebedora habitual, y en muchos casos de mujeres hay tranquilizantes o alcohol, y en muchos casos de jóvenes hay sustancias tóxicas. Esa ambivalencia... Corre el riesgo de decantarse hacia el lado catastrófico si una sustancia engrasa y levanta el freno del miedo a morir. Ay. Antes, Alex ha hablado del de jefe de la brigada del policía de Golden Gate. Este, yo, yo, yo me leí un libro de este hombre hace unos años, justo cuando se jubiló. Este hombre es, ahora es multimillonario porque se dedica a dar charletas por Estados Unidos como buen americano. Ha trabajado toda la vida y ahora se hace rico la jubilación. Pero este hombre está bien que se haga rico porque este hombre eh, ha visibilizado muchas cosas. Fijaos en su libro, en, en su libro dice que dice, a mí me pusieron allí de policía para evitar ataques terroristas porque los Estados Unidos de Norteamérica habían identificado el Golden Gate como Diana, como lugar estratégico de un atentado. Entonces nos habían capacitado y nos habían formado allí para detectar a terroristas. Estaban ahí armados. Dice, pero el equipo se empezó a venir abajo cuando veíamos que allí moría gente. De suicidio. O sea, terminaban los turnos y decíamos, claro, porque ya no, hace dos años que se ha protegido bien, ¿eh? ya no. Pero hasta hace dos años había de media 20 suicidios al año. Hay más de 2.000 suicidios registrados en Golden Gate, dos al mes. Y dice, claro, era, era aquello era terrible. O sea, acabamos el día. y, dice, y lo primera, la primera estrategia que desarrollamos era reconocer que era muy fácil advertir qué persona tenía riesgo de suicidio, porque el que tiene riesgo de suicidio, ¿cómo va? ¿Así? ¿O va en grupo? O va hablando, escuchando. No, dice, tenía un perfil, tenía un perfil que esa persona estaba allí en una crisis suicida y generaba o transmitía desesperanza, transmitía. Dice, ¿y sabéis lo que empezamos a hacer? Salíamos corriendo donde esa persona le poníamos la mano en el cuello y le decíamos, Buenos días, ¿cómo se llama? Yo soy el agente García Ormaz. Dice, la reacción era. Eh, entonces, lo normal era que te dijeran en el nombre y les preguntábamos. ¿Qué plan tiene para hoy? ¿Qué plan tiene para hoy? Dice, y si había personas que nos decían cosas muy tranquilizadoras, pero había personas que estaban terriblemente descolocadas. Y entonces hacíamos una segunda intervención, que era, nosotros estamos muy aburridos, así que si me lo permite, voy a hablar con usted y le voy a acompañar al otro extremo del puente. Presencia, disponibilidad emocional, escucha. Un policía que era experto en evitar ataques terroristas. Lo sí. que decir tiene que las señales de alarma físicas y conductuales, las conductuales muchas veces son necesidad de beber más, de consumir más, de fumar más, de... Eso, lo que os decía de la taquilla, no puedo más, no puedo más, no puedo más. Claro, yo vi aquello y conecté con el señal de alarma suicida. ¿Os dais cuenta? No puedo más. Una agresividad fuera de contexto. ¿Es ético que haga así? Se puede hacer, pero si hacemos así, tenemos que asumir que no lo estamos haciendo bien. Estas señales de alarma físicas y conductuales, sobre todo, tienen una especial trascendencia, relevancia, cuando se producen junto a señales de alarma psicológicas. Y habitualmente se producen en ese tránsito, en esa segunda fase de comunicación. Lo que pasa que hay que estar atento. Es a Torrex-Surt, Adierne, lagunche copres. Vale. Eta irugarren ez, si tenemos que repetir 80 veces conectividad, será que la conectividad es trascendental, no? Fundamental. Fundamental. Por eso es tan importante que esto sea presencial. O sea, ni ya dagoeneko, astelen azte arte eta gaur ostegunez, ja, hainbat konexio egin ditut su zu, suekin, edo suetako bak eh, hainbat pertsonekin. Pues imaginaos que no tenemos conexiones. O que las vamos perdiendo. O que vamos creando un caldo de cultivo que hace que perdamos las conexiones. Porque si yo le digo a mi compañero, ¿pero qué me, qué me dices, tío? Pero tú estás mal. ¿Pero qué vienes con esas ideas? ¿Pero qué planteas? ¿Qué locura es esa? Conecta garritas una. ta pusten arinas, vale. Vale. Eh. Bueno, sintesian, eskola konektagarritasuna hautematen duten, aurrek sentitzen dute eskola komunitatea garrantzitsua dela haientzako eta haiek importanteak dirala komunitate osorako. Horren parte sentitzen dira. Jo solo pone el mismo ejemplo, a mí yo bueno, donde trabajo no estoy refiriendo al hospital, sino a la universidad, estoy expuesto en esto. Y a veces pueden venir personas pidiéndome ayuda. Y yo sé, y yo sé que es importante que de cara a las vacaciones, al verano, esas personas lleguen muy conectadas, porque yo no voy a estar, la comunidad universitaria no va a estar, y tienen que estar conectadas su familia, sus amigos, a otras personas. Porque antes no lo he dicho, pero con ese ejemplo que ponía de el vendaval y Thor, yo sé que va a venir un huracán. Y aquí permitirme, en Estados Unidos al año mueren 80 personas por huracanes, mueren 80 personas al día por suicidio. Bueno, pues en Estados Unidos, en todos los centros educativos tienen clases para saber qué hacer ante una tormenta de estas terribles o un huracán. 80 muertes al año. Bien, pues viene ese huracán y yo tengo el cinturón de la conectividad hacia mi familia y eso me puede salvar. Pero es mucho, es mucho más fácil que yo sea rescatado si tengo un cinturón también hacia mi aula, hacia mi equipo, hacia mi escuela. Otro a los amigos de no sé qué, mis compañeros de trabajo, ¿lo entendéis? Esto es importante. Mañana hablaré un poquito de mitos, pero... Sistemáticamente en los países occidentales, en nuestro entorno también, el mayor número de suicidios ocurren entre semana, lunes, martes y miércoles. En Euskadi unos, hay unos 30 a los lunes unos al año, ¿eh? unos 30 a los martes y unos 30 a los miércoles, y en torno a 20, 25 viernes, sábado y domingo, porque quien más, quien menos, está más conectado. Y lo que a meses se refiere, el mayor número de suicidios se produce en mayo, junio y julio todos los años. Porque los que sienten esa pérdida de conectividad se sienten más solos. Las personas se van, hacen planes, salen, se van de vacaciones y yo ni en Nago conecta tuta. Última diapositiva. Fijaos, y esto es un poco el repaso de todo. ¿eh? En esa situación crítica, el que la balanza vaya hacia uno u otro lado, tiene que ver con que esté bajo la influencia o no de una sustancia, muchas veces. Que haya adquirido habilidades o estrategias para tolerar mejor el dolor, el sufrimiento. Y sobre todo, que haya puesto en valor la fortaleza que radica en pedir ayuda, tener identificado dónde y a quién puedo pedir ayuda. ik que me sienta conectado conectada esquerrik asko abar dena den jon eskatu ke ekarri dute ona hori golden geiteko kontu hori baina badaukago hemen be bizkaian hot spot potente bat hot spot leku bat non bueno bere, buruaz beste egiteko, bueno, baldeku perfecto edo, hartzen direnak, inzidentzia hondiak dutenak horrelako egitekoetan. Eta badago horre esperientzi poli bat, ez da, Jon? Surt izenetkoa. Ez igual, pixkatxo bat, e, bi minututan, e, horren garrantzia eta... Ez da, ba, bai, a ber, e, getxon, algortan, Andri Marin ezagutzen dozue galea, talako labarrori ez? Galean e, suizidio asko dago. Suizidio asko dago. Izan ere gure artian, suizidio ziltzen diren persona gehienak, hiltzen dira, haien burua, leku altuetatik botatzen. Vale? E, solemos decir, que se pueden prevenir fácilmente, muy fácilmente, uno de cada cuatro suicidios. Sobre todo aquellos que ocurren en lugares habituales de suicidio. Eh, en la galea no hace falta poner barrotes ni redes. Lo que hace falta es poner carteles que reconecten a las personas y los mensajes que hay que poner en esos carteles. Eh, son muy sencillos, porque hay experiencias internacionales en el Reino Unido, en los Países Bajos, en los Países Bajos, donde había muchísimos suicidios por arrollamiento de tren, porque los trenes de alta velocidad pasan por los pueblos, han puesto carteles que, que ponen, tú importas, pide ayuda. Sabemos que cuando una persona en ese estado de ambivalencia que decía, Alex, lee un cartel de ese tipo, ocho de cada diez veces pide ayuda. Ocho, diez veces pide ayuda. Eh, hemos conseguido, hemos dado un pequeño paus pauso, pauso chiquibatemondogú eh, no nos todavía no hemos llegado a poner los carteles estamos en ello, eh, lo, lo haremos pero en el parking que había donde también desgraciadamente no pocos coches se precipitaban hemos puesto unas rocas que no crean ningún impacto visual y hemos conseguido que ya no se puedan precipitar los coches diréis conectando con un mito muy establecido, bueno, pero la persona dejará el coche y saltará. Sabemos que la mayor parte de las veces ese ver la roca ancla el freno y la persona vuelve a tener miedo a morir y la persona suele reconectar y la balanza se suele decantar hacia la vida. Fijaos, esto es importante. Es una iniciativa comunitaria, se llama Gecho Sur, ¿eh? y, y quien quiera conocerla, la busca porque me parece muy bonita. Es muy bonita, ¿sabéis por qué? Porque parte, parte de una iniciativa comunitaria. entiende la prevención del suicidio como un quehacer comunitario de todas y de todos. No solo de los profesionales de la salud, no solo de los profesionales educativos, de todas las personas. Vale, va, veñor y sanda. Importante, es va Bueno, Gertuko, causa que cartea esta... Hori, baliabide hilgarrien mugatzea, mugatze, mugatze, ez? Mugatze puntu horrek zelan desaktibatu alduen modo suizida edo rapto suizida hori, ez?